Desde la mesa ya llevan un tiempo, no vean un poquito. Dígame la ropa que estoy tomando cosas en este no se... ¿Vale? Dime si es muy claro, muy claro. Te van avisando, ¿no? Si viene alguien. Un timing, seguro que lo hay, pero no va a llegar.
de prensa y tal. Tú nos vas haciendo una señal, porque la gente está relajando mucho y en algún momento coge la cámara. Que ayudaba con las chicas. Es una promo de audio, nos han dicho, ¿no? En Pamplona con lo de la manada, pues como íbamos con el palo, levantaba el palo y sale bien, sale, porque si no sale, pues... Ponte, mira. Tengo que estar con esto todo el día. Lleva un café o algo ya. La noche montando, a las 3 de la mañana.
D'accord. Je sais pas trop. C'est Jonathan Cohen. Cohen. Ouais. Oui, pour prendre le temps de... Non, c'est tout pas, oui. Thank you. Yeah, mais parce que voilà, c'est ça.
et gagner la publicitaire pour lancer cette photo, qu'est-ce que nous faisons? Nous attendons d'autres qui arrivent. Oh, formidable ce temps-là. Alors là, c'est pas... Mon père disait qu'il y avait une chance pour le canal. Vous avez entendu ça aussi? You speak French? Do you? We are saying that there is a saying here in Bayonne that the sun is a readable chance. No? But here we say there is only chance for the nasty people, the canaille. That's my experience. Missionary experience. It's a very fitting place, isn't it? Quand on l'a vu, on l'a vu. Vous, c'est votre quartier général d'été, non? Comme les Dakar, oui. On a des représentations de théâtre ici à l'été, au mois de juillet, très agréable, et ici, on va le faire. Alors moi je monte et je laisse monsieur le maire faire son devoir. Donc allez-y. Alors, Passez, Comme ça? Si vous voulez aller le voir, avec l'exemple qu'il a donné. C'est mixte. Non, mais vous êtes très bien. Allez, ce soir. ¿Lo tienes? Esto se va a quitar, ¿no? Esto se va a quitar. ¿Ya? Oye. Thank you. Very much. Thank you. Thank you. Sorry. Black. Sí, no. Hi guys. Hello, nice to meet you. Welcome. Good. Five. El nervio es
Luego me agacho. Sí, sí, tranquilo. Tiro las piernas. Luego no funciona. Bueno, Zútico Beto. Habría que ser un plan B o algo. Vale, bueno, pondremos. Sí, llegarían todos con más de Pero más rápido también. también. Pero más rápido sería, o sea, la espera sería la misma. Sería más rápido la entrada. Sí, después sí. Menos fotos y tal. Sí. 6:30 para acabar. Yo creo que tienes 12, sí. Y ya colocamos ahí el trípode y hay otro. Ahí viene. Bienvenido. Bienvenido. My turn to take the photo of you. Thank you. Hiya, Brian. How are you? Very well, you. You organized a lovely day. Hey, Thanks for all your work. yes, but they just need to.
A ver. Thank you. Thank you. Yes, good day. Thank you for being here. Thank you very much. We saw you in Ayete 6 years ago. So, just yeah. Yes. Ready here, please. Ah, hold on. Come on. Yeah. So what can we do? Because we are with you. Was it long? Hello. Nice to meet you. Hombre. Sí. Ça m'est venu comme ça. C'est spontané. ¿Sabes lo que pasa? Que es que yo, si me muevo para aquí, no, si me muevo para aquí, o sea, me tengo que mover para aquí para coger la llegada. O sea, para coger la llegada un poquito de... Hey. Please. Thank you. Nice to meet you. Happy to have you here. Welcome. We are happy to see you again at Ayete. Just come here for a photo and here. Yeah. Tiene cualquier chiste como en el Serengeti. Pero no muere.
Parece que recoge. Mirando la mochila Eso ya es
Pero igual ya, no sé, con la liga y todo, pero bueno, pero es una final, ¿no? Es como si fuera una final de Champions. Como fuera así. Como para decir algo. Sí. Seguido. Y no miras, no sabes lo que tienes ni lo que te interesa. Vosotros tenéis muchos informativos, salvo el rato ese de tapeando, no sé qué, salvo eso.
Se ha repartido, pero ha ido al set, gente que ha ido al set y al sur. No voy a ver si quieres igual o hay gente aquí que ya va. Pero bueno, también sepáis que va a ir una foto que va a ir con información que la gente que va a ver, ¿no? Lo que comentaba, ya se está repartiendo. Sí, vamos. Uno por medio. Hay más, ¿vale? Yo no con foto me vale. ¿Es vosotros que se no, somos nosotros? Según subes el móvil, te pongo un boli para que sepas las dimensiones. Saca de... ¿Qué falta? Eso. La copia. No, este es de... Si es el viejillo. Estela quiero para luego aunquera, ¿eh? ¿A qué le haga más falta uno? Pues mira, ponte aquí. Los dos están recibiendo. Azken bat, ¿Puedes preguntarle? ¿Está aquí? hay otras, ¿En medio? Es René Txegaray, es el presidente de la comunidad vasca de Iparralde y alcalde de Bayona.
No me ha picado. Photo ici pour la postérité. Oui. Allez, on continue là. On va les laisser faire. Oui, parce qu'ils sont, ils finissent sur la deuxième partie. Apparemment, on est intéressé. Ici, bon, sinon, on va rompre les rangs. On va rompre les rangs si vous ne voulez pas. Il faut faire quelque chose pour qu'il y ait une version qui se propose. On chante.
Jean n'est pas là. Jean arrive. Bon. C'est toi qui nous dis quand on dégage. Ah. Oui, on va, mais en général, ça y est, ça y est. mais là, il ne faut pas être sur tous les fronts, c'est ça. C'est sûr. C'est bon? Allez, c'est parti. C'est bon? Oui. Una foto, por favor, por favor. Perfecto. Te puso amor, te jeta. Con 15 fotos que hagas, yo creo que vale. On va poursuivre ce gouvernement. Bravo. Muy bueno. ¿Qué tal es?
C'était C'était Moi, je faisais de la politique, je pouvais t'appeler en photo. Sí, como en la. Aquí te quedas. No, questi sono un po' pensato con il Et alors, Émilie, nous, on a... Ah, moi, je vais être la chienne d'autre moi-même. Bienvenue à Congo. Bonjour. C'est l'anniversaire hier, tu m'as pas répondu, c'est l'anniversaire. On a tous souhaité un anniversaire à Jean Lassalle, c'était hier son anniversaire. Il veut nous faire la nécrologie. Pero kontua da, ezin dena da gertatu, baina Ah, ça, c'est une autre chose.
esto a la vez de todo el mundo en el comedero. Yo en un acto de dignidad. Y de corbata no tendría que. Hombre, ¿qué tal? Una foto de familia para la posteridad, sí, hombre. Ya que hemos venido, que nos unís a hacer, ¿no? Joder, chico, cuando te retires vas a tener un book. ¿Un qué? Un book, te dicen ahora. ¡Opa! ¡Qué bueno, tío! Tú no sabes que los que se dedican a la moda llevan ahora los books cuando van a los sitios. Yo no sé qué es eso. Y tal. Yo como veo que tú vistes muy elegante, me vas a indicar ahora. Son dirección de... Claro. Tú no estás en el sindicato ya 4.0, estás en el 2.0. C'est ce que j'étais en train de chercher là. Voilà. C'est ce que je me disais. Je me un peine de suite. Je me suis de discuter, de voir avec lui ce qu'il veut dire exactement. Là, parmi nous, il y a deux catégories.
Jerry Adams
Egunon deneri eta gure esker onenak hemen bildu zareten guzieri gaurko nazioarteko topaketa honetan gurekin eraiki dugun etapa berri horren aktatzeko eta eraiki behar dugun bidea eta perspektiba proiektatzeko. Gure esker honenak nazioarteko komunitate guziari eta azken urte luze hauetan lan egin duteneri. Gure eskerrak ere kanboko herriko etxeari, etxe untarat, euskal etxe untarat, nazioarteko topaketa hori hartu, errezebitu eta eskaini digutelakotz eta gure gogoak ere doaz jugle auzapezaren gana. Goiz hori bi momentutan pentsatua da, lehenik bilkura hori, bilkura horrek garapen bat ukango du eta bukaeran nazioartetik etorritako pertsonalitateek nazioarteko deklarazio bat irakurriko dute.
Sarritz edo ongietorri moduan, Brian Kerinek hitzartuko du antolatzaile guzien izenean, ondotik Peio Etxeleku kontseilariak eta Vincent Bruk ongietorria emango diote Herriko Etxearen izenean, eta bukatuko dugu Jean-René Etxegaray Euskal Hiri Elkargoko lehendakariaren ongietorriarekin. Eta hor irekiko da nazioarteko edo nazioartetik datozen pertsonaitateen hitzak. Lehenik Jonathan Powellek hitza hartuko du. Berriz presentatzearen naiz eta oso ezaguna dugun Euskal Herrian. Kabinete burua egondakoa, Tony Blairen kabinete burua urteetan eta oso implikatua Irlandako bake prozesuan. Eta haren ondotik segituko dute Jerry Adamsek, Sinn Féineko burua egondakoa urteetan eta aieteko deklarazioko izenpetzailea, ondotik Cam de Sus jaunak hitza hartuko du, berak nazioarteko diru funtsezko zuzendaria egondakoa urteetan, Cardenas jaunak hitza hartuko du ondotik, eta bera Mexikoko hiriko alkatea egondakoa, eta bukatzeko Bertie Ahern hitza hartuko du Irlandako lehen ministro ohia. Hitz horiei edo hitza horiek hasi baino lehen, Cam de Sus jauna gonbidatuko dut orain hitz bat egiteko. Je vais inviter maintenant Monsieur Cam de Sus à me rejoindre. Monsieur le Président de l'agglomération de Bayonne et du Pays-de-Dance. Bayona eta Euskal Herriko hiri gune elkargoko presidente jauna, nazioarteko batzordeak onara gomitatu nau zuri eskatzeko minutu bateko isilunea egin dezagun gatazka honen biktima guztientzat. Good afternoon to everyone here. Egun on denoi. I'm speaking on behalf of the International Contact Group. Harremanetarako nazioarteko taldearen izenean hitz egiten dizuet. Briefly about the International Contact Group for the Basque Country. Labur
Zer esan nahi dut, bake prozesua ezala, bakarra dena, harremanetarako nazioarteko taldea ere bakarra da. Izan ere ez da nazioarte talde tipikoa, gobernuak sortua, edo nazio batuen erakundeak sortua. Ez da halako taldea. Talde hau, Euskal Herritarrekin hitz egin eta beraien alderdi politikoekin hitz egin ondoren sortutako taldea izan zen, baina ez zegoen gobernuaren parte hartzerik. Eta herria izan zen, Euskal Herria eta Euskal Erakundeak izan ziren talde honen jatorri. Genevan, atzo, gertatutako oso garrantzitsua izan zen, eta apur bat atzo gertatutakoari buruz hausnartu nahiko nuke. Atzo Genevan gertatutakoa oso esangoratsua eta garrantzitsua da. Kazetari askok esan zuen zergatik Genevan, zergatik atzo eta gero gaurko ekitaldi hau. Jakingo duzuen bezala, alde batetik korronte bat dago, atzokoa, elkarrizketa bultzatu duguenen artekoa, Espainiar gobernuak eta ETAren elkarrizketari buruzko korronte hori, baina zoritxarrez korronte hori apurtu edo hautsi egin zen duela 10 urte. Gero izan ziren nola baitekoak, baina apurtuta geratu zen funtsean. Etak adierazpen bat egin nahi zuen publikoki, eta bitartekari lanetan aritu gara gu. Oso garrantzitsu izan da aldi berean, bitartekaritza edo ziurtagiria ematen duen taldea garbi aurkeztu zedin. Eta une horretan, bertan egon zedin, deklarazioa bermatzeko. Gaur ospakizun eguna dugu. Eta uste dut hausnarketa bat eskatzen duela, intelektualki alde batetik, baina ez intelektualki bakarrik. Euskal Herrian, bai iparretako Euskal Herrian, izan ere testu inguru honetan Euskal Herria bat da, pentsatu nahi dugu ospakizun eguna dela, baina hamarkada askotan lehen aldia da denok Euskaldun guztiak arrazoi ezberdinengatik eguna ospatzen ari direla. Arrazoi asko daude noski Euskaldunentzat. Batzuek etakideak senidea tartean zituzten, beste batzuentzat eta askapen mugimendu bat zen. Beste batzuk toleratu egiten zuten eta beste batzuentzat eta erakunde terrorista zen eta hiltzailea. Eta horregatik espektru zabal bat dago Euskal Herrian. Baina zalantzarik gabe gaur ospakizun eguna da denentzat. Atzoko adierazpenaren ondoren. Esan nahi dudana eta gogorarazi nahi dudana, zera da, gaur egun hau ospatzeko gaudela, baina Euskaldunei eskaini behar diegula, Euskaldun guztiei, bai erakundeei, bai alderdi politikoei, herriari, beraien eguna da. Izan ere, harremanetarako nazioarteko taldea sortzea bakarra izan deneran, une hau eta bake prozesu hau ere bakarra da.
ez dut ezagutzen beste bake prozesurik sustraietatik hasi denik, azpitik hasi denik. Gobernuak ezetz esaten duenean, bake prozesuan parte hartu, ez duela parte hartu nahi esaten duenean, hala ere jendeak hemen bakea nahi duela eta bakea lortzeko ekingo diotela esan dute. Gu katalista besterik ez gara izan. Arazoak zeudenean, edo prozesua bide okerretik ziola uste zenean gu hemen egon gara aholkuak emateko, edo bideak ezartzeko, zubiak ezartzeko jende eta eragile ezberdinen artean. Beraz, gogoratu dezagun hori. Eta izan dadila egun hau maiatzaren 4 Euskal Herritarrentzako eguna. Lortu denaren eskerrona gehien bat herritarrei eman behar diegulako. Gobernu batzuk gertatutakoaren merezimendua bere gain hartu dute, zalantzari gabe ekarpen guztiak zenbatuta, eragile guztiak, egitura guztiak kontuan izan da, zalantzari gabe ziurrenik egin dute ekarpenen bat, beren segurtasun konpromisoen gandik, baina ez daude hemen. Eta tristea da, beraiek hemen ez egotea. Izan ere, integrazio bat behar dugu sensibilidade eta eragile ezberdinen artean alden parte hartzaileena izan dedin. Eta atzo ere ez zeuden Genevan, esan behar da. Hala ere, bake prozesu hau, naiz lorpen handi bat izan den gaurko eguna, ez da amaitu oraindik. Izan ere, indarkeriaren ondorioak ditugu oraindik. Gaur egun oraindik biktimekin arazoak ditugu, berradizkidetasunarekin arazoak ditugu, eta beste behin gizarte zibilak eta euskal gizarteak hartu behar du parte, baita erakundeek ere maila ezberdinetako erakundeek Euskal Herrikoek. Noski, ekintza eta ekimen asko daude maila horietan gaur ere, baina hor egoten jarraitu beharko dute zubiak eraikitzeko eta bakea sortzeko, berze behin azpitik igo beharko dira. Hego Afrikako bake prozesuan pentsatzen dudanean, eta baita neurri batean Irlandako bake prozesuan pentsatzen dudanean, ideia ona da noski gobernuek hastea bake prozesu hauek, baina nire herriaren kasuan maila horretan, herriaren mailan, ez zen horren besteko lanik egin, eta hemen ikusten dudana aldiz herriaren aldetik datorren lana da. Irlandan noski azpitik indar eragile asko zeuden, eta agian Hego Afrikan ere egon zitekeen apur bat. Baina hemen ikusi dudana da Euskal Herriak alde horretatik asko duela erakusteko beste herrialde batzuei. Etaren adierazpenak zera zioen herritarrengandik sortu zela eta herrian urtuko zela berriz. Eta herrian urtze horretan zera esan nahi du. Prozesu demokratikoan herriak parte hartu behar duela, eta ezin dugu ahaztu Euskal Herrian prozesu demokratikoa Espainiaren azpian dagoela, eta beraz parte hartze hori egongo bada, berradizkidetasuna beharko da egitura horien barruan.
helburua dena dela, adierazpena garbi geratu da. to work and to activate, but through peaceful means, for an independent sovereign Basque country. Estatu independiente baterako jardunak aurrera jarraituko duela, baina era demokratiko eta indarkeriarik gabeko batean. Baina berradiezkidetasuna behar da. Eta nola, zer aukera daude? Alde batetik, espetxeratuen, preso politikoen arazoa dago. Badakigu, espetxeratu edo preso politiko asko daudela. Eta badakigu, eta den adierazpen honek aukera bat ematen diela gobernuei, gizarteari, alderdi politikoei, eta eusko jaurlaritzari aukera bat ematen diela elkarlanean aritzeko konponbideak aurkitzeko helburuarekin. Eta indarkeriaren ondorioak konpontzeko. Bake prozesua ezin izango da amaitu arazo guzti hauei erantzunik eman gabe. Eta noski, bake prozesuen ondorietako bat biktimei laguntza ematea da, noski. Noski, ikusi behar da biktima horiei ze bide eman bake prozesu honetan. Gaur badakigu eta desagertu egin dela, eta hori oso esanguratsua da. Mila esker denoi hemen izateagatik. Egunon deneri. Bonjour à tous. Bernadette Jougleux, kanboko auzapezaren eta herri kontseilu guziaren izenean, plazer eta ohorerekin ongi etorria desiratu nahi dizuet. Arnagako egoitza ospetsu honetan. Herri honetako eragilea initzek, azken hamarkada hauetako sufrimendu eta bortizkeriak aitortzea eta gelditzea erabakitzen duten egun hauetan, kanboko herriak baikorki erantzuten du istorioak emaiten dion hitzorduari. Gure hiri hau, jarrera honeko eta bat bestearen errespetuko lekua izan da betidanik. Erran nezake, bakearen ohantze bat izan nahi duela. Ekitaldi hau errezebituz, bere harri xumea ekarri nahi du, eraikitzen ari den bakean Euskal Herrian. Mesdames et messieurs, Jaun Andereak, Bernadette Jougleux alkatearen izenean eta herriko kontseilu osoren izenean, horre bat da niretzat zuetzai harrera egitea Arnagako etxe zoragarri honetan. Herri honetako eragile askok behingoz amaiera eman diote indarkeria eta sufrimendu ibilbide bati, eta beraz kanboko herriak ongi etorria egiten dio prozesu honi, eta kanbo beti izan da harrera herri bat, jende asko dator onera bakebila edo osatzera, eta konferentzia hau hemen errezibiturik gure ekarpen xumea ekartzen diogu bakearen eraikuntzari. Ongi etorri Arnagara, bienvenue à Arnaga. Après la conférence d'Ayete en 2011, Aieten egin zen konferentziaren ondotik Arnagan dugu gaur egun nazioarteko topaketa honi Euskal Herrian bakearen alde.
bi leku desberdin, historio erabat desberdinekin, baina hats berria daukagu bi leku hauetan, eta uste dut Edmond Rostanek eta bereziki bere semeak Jean Rostand bakezalea oso pozik egongo zen gaur hemen gurekin literaturaren eta kulturaren etxe honetan. Etaren aldarrikapen bikoitza, joan den apirilekoa zeinetan egindako kaltea, biktimai egindako kalteak aitortzen zituena eta atzo geneman emandakoa etaren behin betiko desagertzea aipatzen zuena perspektiba berriak irekitzen ditu Euskal Herrian bakea erekitzeko modu iraunkorrean. Eta aurrera pausu berri hori dela eta elkarrizketa sakondu behar genuke bereziki biktima guztien aitortza eta erreparazioa kontutan hartuz. Eta nirekin hemen dauden 4 parlamentarien izenean eta sentsibilitate politiko desberdinetakoak direlarik ere hemen agurtu nahi nituzke erakunde politiko, sindikal eta gizarte zibileko ordezkariak hemen gurekin dauden guztiak. Oso pozik nago hemen Eider Mendoza gurekin izategatik, baita Andoni Ortuzar EAJ-ko presidentea. Gure ekarpena hemen oso xumea da, orain arte gertatu den gauza guztiarekin alderatzen badugu, baina gure hiritarren parte hartzea eta bakearen artisauen parte hartzea oso importante da Aieteren eta Aieteko eta Baionako aldarrikapenen ildotik. Eta horrek aterabide hobea eman dio egoerari eta nire parlamentari kideekin espero dugu Arnagako aldarrikapena gaurdanik bide berriak irekiko dituela Euskal Herrian bakearen alde. Mila esker deneri. Mesdames, Messieurs, chers amis, bonjour. Jaun andereak, adiskideok, egunon. Nous voici à Arnaga. Arnagan gaude gaur Edmond Rostanen etxean. Pour vivre un moment fort de l'histoire du Pays Basque. Euskal Herriaren historiaren une garrantzitsu bat elgarrekin bizitzeko, Vincent Bru jaun diputatua, etxeleku jauna ere agurtu nahi nituzke hemen harrera egiteagatik, eta etxe ederrau gure esku uzteagatik ekitaldi honentzat. Agurtu nahi nituzke ere nazioarteko kide guztiak eta ezin etorria adierazi dutenak baita ere eta gaur goizean azken unean onarat hurbildu diren guztiak. Batzuk Aieten edo hemen bake prozesuan parte hartu dute. Aieteko nazioarteko konferentzian 2011ko urriaren 17an Kofi Annanen zuzendaritzapean nazioarteko hainbat pertsonek adierazpen bat egin zuten 5 puntutan Euskal Herria bake prozesuan sartzedin. Bide horri hori lehenik etari ari zitzaion eta hor eskatzen zion bere jardun armatua bertan behera uztea eta frantses eta espainiar estatuarekin hitz egitea eskatzen zion gatazkaren ondorioez. Bigarren puntua Frantziako eta
Espainiako estatuei eskatzen zien etaren keinuari baikorki erantzutea, baldin eta etak taldeak egindako eskarari baiezkoa ematen bazion. Aieteko aldarrikapenaren ondotik 3 egun berantago, behin betiko borroka armatua bertan bera uzten zuela aldarrikatuz. Batzuen eszeptizismoa edo ustegabe keriakren ondotik gizarte zibila bide bat jorratuko zuen nazioartearen laguntzarekin eta klase politiko osoak. Edo gehiengoa behintzat ados dago gatazka honentzako aterabide demokratiko bat behartela. Aieteko konferentzian parte hartu dutenek komunikabideen oihartzunetatik aparte beren lana egin dute. Eta nazioarteko egiaztatze batzordeak etak egindako urratsak hurbiletik segitu zituen. Aldiz, nazioarteko harreman taldeak eragile politiko eta sozialekin elkarrizketak egin zituen Ipar eta Hego Euskal Herrian. Urte askoren ondotik, urte asko itxoiten pasa ondotik eta hainbeste indar egin eta Euskal Herrian bertan eta nazioartean, Aieteko bigarren puntuak zeinetan eskatzen zen bi estatuekin eztabaida edo elkarrizketa hori, bigarren puntu hori oraindik ez zen gauzatua. Gizarte zibilaren ekintzak izan dira, bereziki 2016ko abenduan Luson egin denak horrek sortuko du botere publikoetan kontzientzia moduko bat. Ipar Euskal Herriko hirigune elkargoak, horren lehendakari naizeno, bakegileen, bake artisauen urraspidea sostengatuko du eta badakigu 2017ko apirilaren 8an lehen ministro frantsesak baiezkoa eman zuen etak armak usteari, hori Baionan gertatu zen. Atzo, Genevan, eta erakundeak azken adierazpen bat egin zuen erranez bere zikloaren amaiera zela eta bere egitura guztiak desagertzen zirela. Arnaga, Arnagan hemen Aieteren hildotik prozesu guzti horren urratsak aktatu, egiaztatu behar ditugu, baina hemen etapa berri bat eta besteak bezain garrantzitsua idekitzen da. Gure konpromesua, gure engaiamendua ez da bertan gelditu behar keinu baikorrak ikusten ditugularik. Gaur egun gatazkaren ondorioekin jardun behar dugu. Bi lan nagusi dauzkagu aurretik berradizkederetzarentzat. Biktima guztien sufrimenduaren errekonozimentua eta presoen egoera. Frantziako justizia ministroak ideki duen elkarrizketa espazioari esker aurrera pausu batzuk eman dira, baina bidea oraindik luzea izango da eta dudarik gabe zaila izango da ere. Baina Edmond Rostaronek Chantecler bere obran erraten zuen gauean zela garrantzitsua argian sinestea.
afternoon. As the first of the international speakers Egun here on. this afternoon, Nazioarteko lehen hitzlari gisa, lehenik eta behin, eskerrak emana dizkiet antolatzaileei, eraikin eder hontan antolatutakoagatik. Jerry Adams eta ni duela 3 egun, Ipar Irlandan geunden, Ostiral Santuko eguna ospatzen. Egun horrek amaiera eman zien hamarkada odoltsu askori. Eta bake iraunkor bati ireki zion bidea. Gaur Euskal Herrira etorri gara, Europako azken talde armatuaren amaiera ikusteko. Atzoko adierazpena Genevakoa une historikoa izan zen. Une historikoa Euskal Herriarentzat, Espainiarentzat eta Europa osoarentzat. Egin beharreko lehenengo gauza, gaur, minutu batez, biktimen oroimenez isiltzea da, beren min eta sufrimendu osoa dela eta. Aieten, duela 7 urte, eragile internazioartekoak bertaratu egin ziren gatazka indarkeria gatazkaria amaiera jartzeko. Datorren urteetan armak uzten joan dira eta ez da indarkeriarik egon. Gaur hemen azken esaldia idaztera gatoz, azken horria, gatazkaren azken horria. Kofi Annan, Brundtland, ezin dira ona etorri izan gaur, baina badakizuen adierazpen batzuk bidali dizkigutela eta gure idazkiari ekarpen batzuk egin dizkiote. Gaur ospatu egin nahi dugu eta etorkizunari begira jarri nahi dugu. Azkeneko puntu hau, aukera itzela da Euskal Herriarentzat. Indarkeriarik gabe, gauza asko ahalbideratu daitezke politikoki, ekonomikoki eta bestela. Europarentzat, bere osotasunean, indarkeria politikorik gabeko Europa izango da hemendik aurrera. Europa munduarentzat eredu izango da. Eta espero dut, munduaren alderdi guztietan ikuste ditugun gatazkentzat eredugarri izan dadin. Elkarrizketak bakea ekarri dezakela erakutsi nahi dugu. Eskerrik asko. Kisho, Ansho Pa Signago, is Carl Arian, Goti As. Gia Devsha, August Mapuihas Devsha, August Gugarja has Devsha, Alig, Aran Keem, Starowell Shaw. Excuse my bad Basque. Barkatu nire Euskara txarrarengatik. Une hau historikoa da Euskal Herri horrentzat. Eta etaren adierazpena ongietorri eman nahi diot, oso esanguratsua da eta saiakera bat edo ekarpen bat egin duen guztiei eskerrak eman nahi dizkiet. Aldi berean, nazioarteko eragilei eman dizkiet eskerrak, asko hemen daude, eta ekarpen handiak egin dituzte gatazkari amaiera jartzeko. Lehenik eta behin, Falela Rexi, nire lagunari, eskerrak ere erakutsi nahi dizkiot, Irlandako gatazkan egin zuen lanagatik. Eta hor, eta baita ere, Harold Good, apaizari eta Michael McGuinness lagunari prozesuan izandako egin zuen lanagatik. 1994
Nobel laureate Seamus Heaney described that Iraren initiative as creating a space jardunaren in testuinguruan, which hope can grow. behin He wrote, espazio bat sortu behar zela bakeari bidea uzteko esan zuen nire lagun and they batek, get hard. But he eta also dreamed of egoera people horretan having the gizakiak courage, bata as he put it, bestearekiko to look oso to the bortitzak far side bihurtzen of direla revenge. gatazketan, mendekuari The bide vast peace irekitzen zaiola. process and the courageous steps that have been taken over recent days and years, Baina like the orain, Irish process, are an Euskal example Herrian ireki den of what bake is possible prozesua when people of goodwill, erakusten du determination and vision jendeak don't tinkotasunez lose hope eta and don't borondate give up. ona duenean And as we bidea look around the irekitzen world diola today at the desperate conditions of the itxaropenari. Palestinian people, at events in Syria and Yemen, Palestina, conflict in Siria, South Sudan, Yemen, and other Hego Sudan wars in so many eta places, beste we leku give askotan diren thanks gerrak for this ikusita, day in the Basque Country. Euskal Herriko bake prozesuaren In hasierari conflict, you demonize, hasiera you imprison, pozik jaso you dugu. isolate, you marginalize, you criminalize, and you kill your Gerretan, opponents. etxaiak hil, kriminalizatu, Is much more eta bar challenging. egiten da, baina bakea sortzea zailagoa da, And the hori baino starting zailagoa da. point has to be dialogue. Eta abia puntua elkarrezketa izan behar du, bake prozesuaren abia puntua beti. Peace is not made by one event, no matter how important or significant that event may be. Bakea eraikitzea ez da erraza, eta bakea ez da egun batean eraikitzen, bide bat behar da. Sinn Féin bake prozesuan eta bake estrategian bide irekitzen hasi zenean, pazientzia asko behar izan genuen, maiz esfortzu etxigarriak egin genituen, eta lider asko, buruzagi asko hartu zuten parte bidaia honetan. Irlandako asanbladako kide naizenetik, bake prozesuan ere pauso handiak eman beharra izan ditut. Ez da erraza inorentzat. Esfortzu, diru eta denbora asko behar izaten da gatazka bati amaiera jartzeko. Espainiar eta Frantziar gobernuei aukera ontaz baliatzeko eskatu nahi diet. Espainiar gobernuak seinale positibo bat eman dezake Euskal espetxean daudenak gerturatuz. Ni espetxean ero nintzen baita ere. Nik berdin beteko nukeen nire penalde batean edo bestean, baina nire familientzat garrantzitsua litzateke gertu dela urruti egon. Konpromezuak beharrezkoak dira bake prozesu orotan, eta biktima oso eta guzti entzun behar zaie. Liderrak behar dira. Eta une honetan, itxaropen eta aukerez betetako bide berria ireki da Euskal Herrian. Erronka orain etorkizunari begira jartzea da. Etorkizun berri eta hobe bat eraikitzeko. Sinn Féin zuen alboan izango da. Eta zuen pauso guztietan alboan izango gaituzue. Baina haserrea ez da politika bat, eta mendekua ez da aukera bat. Bihar Bobby Sands espetxean hiltzela urte hurrena beteko da. Eta Bobby Sandsek behin esan zuen gure mendekuak ez dute ulertuko Iobek. Nik hemen espero duena da
gure ilobek ez ikustea, Thank you very much. Good luck to you all. gure mendekurik. Mila esker. Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs, Lehendakari jauna, jaun andereak, m'a demandé Kofi Annanek eskatu dit de la famille des dirigeants des Nations Unies Nazio Batuetako kideetako bat izan nahi zeno, bere adierazpena irakurtzea eskatu dit eta gaur argitaratuko den adierazpen bat da. Beraz, etaren adierazpena aipatzen du eta horixe dio Kofi Annanek. Adierazpen honek Espainiako historiaren kapitulu korapilotsu bati amaiera ematen dio. Gatazkak ez dira sekulan armen indarren bidez bakarrik konpontzen eta adierazpen horrek erakusten du elkarrizketa politikoa ezinbestekoa dela, funtsezkoa dela bake iraunkor bat eraikitzeko. Naiz eta oraindik asko dagoen oraindik egiteko zauriak sendatzeko eta 40 urteko gatazkak sortu duen hausturak ezabatzeko, gaur egun historikoa da Europako azken gatazka armatuari amaiera ematen diona eta gaurko eguna kontinente guzti honetan ospatu behar genuke. Eta Kofi Annanek pentsatzen zuen, seguraski bere komunikatua laburra zela, beraz hitz batzuk gehitu ditu, eta beraz presidente jauna hori egingo nuke Ipar Euskal Herriko haur haundienaren hitzak errango ditut, zure izen bera du, baina ez da Baionako auzapeza, eta Roger Etxegaray Eliza Katolikoko kardenala dena. Erraten du, bakea dela hitz zukutsuena, hitz zukutsuena dela bakea. Bibliaren hitz zukutsuena gizona poze zoriontasunez ase dezakeen hitz bakarra. Pentsatzen dut hori pentsatu behar genukela. Eta bakeak besoak zabaltzen dizkigun egun honetan uste dut herri honetako biztanleak zoriontasunaren bidean sartu behar ditugula eta orduan zoriontasunaren bide horiek ateka ertsibatetik pasatzen da, oztopoak izango ditu, baina esperantzaren itxaropenaren argia badu, berradiskidetzaren argiarena. Orain ja ez da laguntzaileen edo diplomaten lana izango, baina gaurtik aurrera jendeak denek onartu beharko lukete, mesfidantzaren zailtasunetik atera beharko dela bakea eraikitzeko funtsean. Eta
kapilaritatez gutariko bakoitzak bizi izan dezakeen oinaze alde batera utzi bake, egiazko bakea sortuko dugu eta herri honi bere nortasuna, hau da bizi poza, elkarrekin bizitzeko poza emango diola. Konfiantza erabatekoa dugu herri honetako gazterian bide hori segitzeko. Baina mende honetako lehen urteetan mundua gero eta bortitzagoa bilakatu da. Nazio Batuek jakinarazi digute orain dela gutxi 2016 urteak errekord triste bat daukala. Hau da, 30 azken urteetako gatazken zenbaki ikaragarri hori eta gero eta gehiago daude gatazkak eta iraupen luzeagokoak dira. Beraz, oso garrantzitsua da mundu honetan denak ohar gaitezen bakeak partekatzea suposatzen duela. Eta Irlandako lagunek ekarri dizkiguten irakaspenak erabili behar ditugula. Hau da, eien esperientziatik ikasi behar dugu eta gatazkak bizi dituzten herri guziei gure irakaspenak eraman beharko dizkiegu gatazka horiek bukatzeko berandu baino lehen. Mil esker. Mr. Mayor, ladies and gentlemen, it is great privilege to be here with you again. Hore bada hemen egotea zuekin. Be able to recall the events when we were here 7 or 8 years ago. Eta duela 7-8 urte hasitakoa gogoraraztea. Behin eta berriz itzuli naiz Donostiara eta hemen dauden askorekin ere izan naiz Dublinen. Lehenengo harremana duela 30 urte hasi nuen Euskal Delegazio batzuekin elkartu nintzenean, eta gaur eskerrak zorionak eman nahi dizkizuet lortu duzuenagatik, 2011 urtetik lortu duzuenagatik, baita eta ere zoriondu nahi dut bere adierazpenagatik, eta gatazkaren amaierara iristeagatik, barkamena eskatzeagatik, eta biktimen onarpena egiteagatik atzoko adierazpenean. Bakea eraikitzea zaila da. Irlandan badakigu horren berri, eta baita beste leku batzuetan ere, ez da lan erreza. Eta beraz zorionak eman nahi dizkiet gizarte zibilari, Euskal Alderdi ezberdinei, bertako komunitatei, eta gaur etortzea lortu ez dutenei, baina lan asko egin dutenei. Ulertzen dut ze arrisku dauden, ze zailtasun dauden, eta ze zaila den egindako bidea. Baina jarrera aldaketa da garrantzitsuena, izan ere jarrerak erabakitzen ditu ondorengo ekintzak. Eta jarrerak aldatu egin dira. Aurrerakuntza izugarri bat izan da, bake eta normaltasunerantz. Datozen belaunaldiek bakean bizi daitezen, beraz zorionak. Espero dut zuen esfortzuak beste esfortzu batei leku ematea. Espero dut Espainiar
gobernuak ere emango dituela pauso batzuk. Guk Irlandan hartu genituen erabaki batzuk, segituan kritikatu ninduten niri erabaki batzuengatik, adibidez, berradizkidetasuna edo espetxean zeudenei buruzko erabakiak. Baina erabaki eta aldaketa hauek baikorrak dira eta berradizkidetasunerantz laguntzen dute. Eta azkenik, espero dut lurralde zoragarri honetan eta eraikin eder hauetan, espero dut lur honetan jendea eta datozen belaunaldiak ondo bizialko direla eta ikusiko dutela belaunaldi honek hartutako erabakiak ausartak izan direla eta leku honen zoriona ekarriko dutela. Zorionak denoi, Euskal lurraldeari batez ere lortu duzuenagatik. Creo que debemos congratularnos todos por la oportunidad denek pozik izan behar dugula denak hemen elkarrekin egotea eta niretzat benetan importantzea da egun hain historiko honetan etaren desegitea aktatzeko erakunde armatu gisa eta ziklo baten bukaeran gaude, baina beste baten hasieran ere bai. Eta Euskal Herriak segitu dituen helburuak eta horrengaitik borrokatu du eta helburu horiek oraindik hor daude. Euskal Herriaren batasuna eta herriaren burujabetza sekatzea horrek ez du oztopatzen askatasun eta beste eskubideen alde borrokatzea aldi berean. Pozik egon behar dugu ere, ikusten ari garelako aldaketa sakon bat gertatzen ari dela helburu hauek lortzeko. Ikusiko dugu etan parte hartu dutenek hemendik aurrera beste erakunde batzuetan parte hartuko dutela edo parte hartzeko modu individual bat garatuko dutela Euskal Herriaren batasunaren helburuari ekiteko eta bere eskubideak errespetatzeko erakunde etatik. Beraz, zorionak aitortza guztia erabaki hori hartu duten guztiei eta errepikatzen dut denek pozik egon behar dugu borroka armatu baten garaia bukatu delako eta etapa berri batean sartu garelako. Hontan bukatuko da goizuntako lehen partea, berriz ere mil esker denei, honat urbildurik. Gure esker beroenak nazioartetik etorritako guziei eta eskerrak bereziki hainbeste sinestea azken urteetan egiten den lanari eta herri honen indarrari. Nazioarteko topaketa hori izan dadila biharamuna, eta orain gonbidatuko zaituztegu baratzera joatera nazioarteko deklarazioa entzutera, haietetik Ahnagara, Ahnagako deklarazioa aurkeztera. Mil esker, hainitz.
Detaile txikietan markatu protokoloak segitzen du aintzina, eskatuko dizuegu gonbidatu guziei ateratzea eta eskuinetik joaitea baztegerat hanbaita toki bat deklarazioa entzun dezazuten. Hala, mil esker. Odan, mintzatzeko ondotik egongo den bufetean, ados, mil esker. Que là on les voit bien. Ça change pas.
Moi, j'avais continué sur le côté, ça va exploser. Là-bas, ça n'a pas de sens, ça peut aller à les journalistes. C'est meilleur quand on est non, mais on est habitué à lutter contre le vent et marées, donc il n'y a pas de souci. On est une fois. Dans les termes dans lesquels on les connaît les nôtres. Oui, c'est ça. Il y a aussi il fait des photos des journalistes, choses. Comment il s'appelle? Oui, il s'appelle Sylvain Mer là-bas. Ah mince, comment il s'appelle? Oui, mince, son nom m'échappe. Sylvain Mer. Comment il s'appelle? Alors lui, oui,
s'appelle le corps. Pas maintenant. D'accord, pas de souci. Ah d'accord, ils vont aller directement. Ellos estaban preocupados por eso. También, sí. Eguerdion deneri eta mil esker gaur kanbora hurbildurik nazioarteko topaketa honen segitzeko, gatazkaren konponbidea aintzina eraman nahi izan duen nazioarteko topaketa ospatzeko. Nazioarteko topaketa hori nazioarteko deklarazio batekin bukatuko dugu. Haieten izan zen bezala, hemen ere deklarazio batekin bukatuko dugu. Haietetik Arnagara eta orduan orain Arnagako deklarazioari ongi etorria egingo diogu. Gaur hemen Euskal Herrian sortu den etapa berri honetan nazioartetik etorritako 3 pertsonalitatek irakurriko dute hitzartze hori. Kamdesuz jauna frantsesez, Jonathan Powellek inglesez eta Cardenas jaunak espainolez.
Aietez geroztik ireki den bidea, Euskal Herria bake justu eta irankor batetara heltzeko bidea izan da. Baina batez ere, ondoko belaunaldieri begira eraikitzen ari giren bidea. Orduan deklarazio hori gaur, eta lehenik euskaraz aurkeztuko dizuegu. Euskaraz eta Gernikar batek eskainiko dizue. Irati Agoria Cuevas, 21 urteko emakumea, Gernikako alaba. Donc, nous allons conclure maintenant cette rencontre internationale. Beraz gaur amaiera emango diogu nazioarteko topaketa honi, Euskal Herriak bizi duen etapa berri honi segida emateko Aieten bezala adierazpen bat egingo dugu, eta gaur nazioarteko pertsonalitateen izenean onarat etorri direnak Euskal Herrira gurekin etapa nagusi hori hartatzeko, Camp de Suisse jaunak adierazpena irakurriko du frantsesez, Powell jaunak ingelesez, eta Cardenas jaunak irakurriko du azkenik gazteleraz. Aietetik egin dugun bide guztia, Aietetik egin ditugun urrats guzti horiek izan dira à regarder le passé, mais c'est surtout et avant tout pour cette nouvelle génération qu'on le fait. Donc cette déclaration internationale, la déclaration d'Arnaga, sera lue aujourd'hui en premier en basque par une jeune femme de Guernica. Irati Agoriaga Cuevas lira cette déclaration-là. Une enfant de Guernica. Gernikako alaba batek. Orainia 7 urte etorri ginen Donostiara. Europako azken gatazka armatua gainditzeko aukera erreal bat zegoela egiazki sinetzita. Une historiko horretan, dei bat luzatu genion alde orori, bide baketsu eta demokratiko bat egiteko, bai eta desberdintasunak elkarrizketa eta negoziaketa bidez konpontzeko metodoari atxikitzeko. Lurralde bake justu eta iraunkorra erdietzi zedin. Etak gure deiari bere ekinbide armatuaren amaiera behin betikoa jakinaraziz erantzun zion. Ordutik eta bere hitzari lotu zaio eta ez da biolentzia gehiagorik egon. Iaz, haratago joan eta armagabetze osoa burutu zuen. Guk pauso historiko hauek errekonozitzen ditugu eta ongi etorri sendoa ematen diegu. Gaur armagako etzera gatoz. Kanbon azken adierazpen historiko bati ongi etorria ematera. Atzo, etak erakunde politiko armatua izateari utzi diola adierazi zuen. Hau, Europa osorako une esanguratsua da. Kontinenteko azken indar armatuaren amaiera esan nahi baitu. Aieteko adierazpenetik ona, azken 7 urte hauek guk egindako bakedeiari erantzunez, aurrera pausu nabarmenak egon dira Euskal Herri osoan. Badira Aieten egin genituen dei batzuk ez dutenak erantzunik izan. Guk eta Espainiar gobernuaren arteko elkarrizketa aholkatu genuen, eta hau ez da eman. Baina halere, eman dira bakearen aldeko egin ahal asko eta asko. Euskal gizarteak, bere gizarte antolakundeek, alterdiek eta erakundeek, ipar zein hego, guztiek egin dute lan bakea aurrera egin zedin. Guk urte luzeetan Euskal Herrian, Espainia zein Frantziarko herritarrek, zein gobernuek eginiko lana eskertu nahi dugu. Bai eta pertsona zein erakunde ezagun zein ez ezagun ugarik egindakoa. Guztiek gaur lortzeko gogor lan egin baitute. Gai garrantzitsu batzuk oraindik konpondu gabe diraute. Hala nola preso diren edo iesean dauden pertsonen auzia. Lurraldeko eguneroko bizitzan zein politika osoki normalizatzeko etenik gabeko esfortzuak beharko dira. Nagusiki egiteke gelditzen dena berradizkidetze prozesua da. Parte hartu dugun gatazkan izan dugun esperientzia dela eta honek denbora tarte luzea hartzen du. Zauriak sakonak dira. Familiak eta komunitateak banatuta daude.
Biktima guztiak bereizketarik gabe aitortu eta laguntzeko lan egin behar da. Honek, alde guztiek iraganarekin zintzotasunez jokatzea eskatzen du. Bai zauriak sendatzeko, bai komunitate partekatua berreraikitzeko eskuzabaltasunez jokatzea. Etak eragindako mina aitortuz etorkizunari begira, egin beharreko berradizkidetze lana babestuz, berriki egindako adierazpenari ongi etorria ematen diogu. Alde guztiek daukate oraindik lan handia egiteko. Berradizkidetzerako bidean barrena, esfortzuak modu arrakastatsuan jarraituko dutela espero dugu. Eta gure ekarpen berria behar duten guztien esanetara gelditzen gara. Aieten 2011an esan bezala, gure iritzian, bakea eraikitzeak elkarrizketa politikoa eskatzen du aktore nagusien artean. Segurtasun zein kartzela neurriekin soilik erantzutea oso gutxitan da arrakastatsua. Bakea ez da zero gehiketa joko bat baizik, eta onarpen politikoa kontu bat da. Non bi aldeek beraien helburuak modu baketsuan bide politiko eta demokratikoen bidez erdiestea adosten duten. Gaurkoa egun ona da Euskal Herriarentzat, Espainiarentzat, Frantziarentzat eta Europa osoarentzat, ospakizun eguna. Ziur gaude Euskal Herrian, berandu baino goizago eta guztion ahaleginarekin konponbide oso justu eta iraunkorra lortuko dela. Munduko beste eremu batzuetan, irudiz, konpondu ezinezko gatazkei aurre egiten dietenei ere, itxaropena emango diela espero dugu. Voici la déclaration d'Arnaga. Il y a presque 7 ans, Hona hemen Arnagako aldarrikapena duela 7 urte Donostian elkartu ginen eta orduan Aieteko adierazpena adostu genuen sigur ginelako bazegoelako benetako aukera bat Europako azken gatazka armatuari amaiera emateko. Garai hartan alderdi guztiak deitu genituen bide baketsuak jorraz izaten baita negoziazioa eta elkarrizketa bake justu eta iraunkorra erdiesteko herri honetan. Etak gure deiari erantzun zion bere borroka armatuaren amaiera aldarrikatuz, geroztik talde armatuak bere hitza bete du eta ez da gehiago indarkeriarik izan bere aldetik. Iaz beste urrats bat eman zuen eta erakundeak eta bere armagabetzeari ekin zion. Guretzat aurrera pauso historikoak dira eta eskertzen ditugu. Gaur egun hemen gaude Arnagako jauregi honetan etaren azken adierazpena ospatzeko. Etak atzo Genevan adierazi zuen etzela gehiago existitzen une historikoa da Europa osoarentzat ezen horrek azken talde armatuaren amaiera finkatzen baitu adierazpen honek. Azken 7 urteetan Aieteko adierazpenetik aurrera pausuak eman dira gure deiaren ondotik, bakearen alde. Aldiz, Aieten egin genituen eskera batzuk ez dira gauzatu. Iradokizun bat egin genuen, elkarrizketa bideratu zedin eta Estatu Espainiarren artean, baina beste esfortzu batzuk egin izan dira Euskal Herriak, gizarteak, erakundeek eta alderdi politikoek iparraldean zein hegoaldean denek egin dute zerbait bakearen alde. Omenaldi bat egin nahi diogu Euskal Herriko
herritar eta gobernuei Euskal Herrikoari, Espainiakoari eta Frantziakoari, baita beste erakunde ezagun edo ez zain ezagunei etengabe gaur egun adierazten duguna gauzatzeko. Beste galdera batzuk gelditzen dira oraindik airean, bereziki presoena eta iesean dauden pertsonena. Badira, baita ere, beste urrats batzuk emateko eguneroko bizia eta bizi politikoa normalizatzeko, baina lehenik eta behin berradiskidetze prozesu bat eraman behar da. Gatazketan dugun esperientziarekin erran dezakegu horrek denbora eskatzen duela, zauri sakonak daude oraindik, familiak eta komunitateak zatituta daude, indar berri batzuk egin beharko dira biktimak aitortu eta laguntzeko. Zintzotasunez aritu beharko dugu alde guztietatik iraganiri begira eta beso zabaltasunez aritu beharko dugu zauriak sendatzeko eta gizarte batu bat osatzeko. Etaren azken adierazpena aitortzen dugu, bertan aitortzen du egin duen kaltea eta berradiskidetzari besoak idekitzen dizkio ere. Alderdi guztiek asko daukate oraindik egiteko, konfiantzaz aritu behar dugu eskualde honetan eramango den berradiskidetze lan honentzat eta gu denen eskura segituko dugu gure aldetik beste ekarpen bat beharrezkoa balitz. Aieten erran genuen bezala 2011an uste dugu bakea eraikitzeak elkarrizketa politikoa eskatzen duela eragile desberdinen artean. Segurtasun neurriak eta kartzelak ez dira efikazak hori lortzeko. Eta alderdi bakar batek nahiko balu arrakasta edo garaipen osoa lortu nahi balu, horrek eramango luke bake erabatekoa ez lortzera. Bakea ez da zenbaki kontu bat, baina konpromesu kontu bat non bi aldeak momentu batean ados jartzen diren bide baketsu eta demokratikoak adosten dituten aurrera egiteko. Gaurko eguna egun ederra da Euskal Herriko populuarentzat, baita Espainian, Frantzian eta Europa osoarentzat ere, egun hau ospatu beharreko eguna da, denen esfortzuekin espero dugu aterabide iraunkor bat aurkituko dugula Euskal Herrian eta espero dugu ere horrek itxaropena emango diola munduan zehar itxuraz gaindi ezinak diren gatazkak bizi dituzten jendeentzat. Good afternoon. Nearly 7 years ago, Egunon, we came to Donostia, duela ia 7 urte, declaration Aieteko deklarazioa argitaratu genuen. to overcome the last armed Ziur geundelako aukera bat geneukala Europako azken gatazka armatuari amaiera emateko. Une horretan, alderdi guztiei eskari egin genien, bide baketsu batetik elkarrezketa abiarazteko. Eta horrela, bake zuzen eta iraunkor bat lortzeko. Etak gure deiari erantzun zion, adierazpen publiko bat eginez, eta esanez bere jarduera armatu alde batera utziko zuela.
2011-tik ez da indarkeriarik egon. Pasaren urtean, erabateko armagabetzea burutu zuten, eta ongi jaso genuen pauso historiko hau. Gaur, Arnagako jauregi honetan, Kanbon, etaren azken adierazpenari ongi etorria ematen diogu, izan ere atzo etak bere existitzeari utzi ziola esan zuen, une historiko bada Europa osoarentzat. Kontinenteko azken talde armatuaren amaiera da. Aieteko deklarazioetik, aurrera pauso handiak eman dira bakea lortzeko. Noski, gauza batzuk ez dira bete, eskatu genituen gauza batzuk ez dira bete. Eta Espainiar gobernuaren arteko negoziaketa eskatu genuen eta hori ez da bete. Baina erakunde, gizarte zibila eta beste eragile askok aurrera jarraitu dute. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu. Aldi berean, eskerrak eman nahi dizkiogu Euskal Herriko gobernu, Espainiako eta Frantziako gobernuei eta baita beste eragile askok egindako lanari, etengabe eta gelditu gabe egin duten lanagatik. Arazo garrantzitsuak oraindik zuzentzeke daude, espetxeratuen arazoa adibidez, egoera normal batera iritsi aurretik. Baina batez ere, beradiskidetasun prozesu bat dago aurrerantzean. Eta guk daukagun esperientziagatik badakigu prozesu hau luzea dela. Zauriak sakonak dira, familiak eta komunitateak zatiturik daude. Eta lan asko egin behar da biktimei laguntzeko. Alderdi guztietatik esfortzu handi bat eta saiakera handi bat egin behar da zauriak sendatzeko. Ongi etorri eman diogu etaren adierazpenei esanez asko sentitzen duela eragindako mina. Baina lan gehiago egin behar da alde guztietatik. Ziur gaude egin den lanak arrakastatsua izango dela eta egindako eskaerak beteko direla. Aieten 2011an esan genuen bezala, uste dugu, bake prozesuak eragile politiko guztien elkarrizketa eskatzen duela. Terroristak kartzelan sartzea ez da nahikoa. Bakeak erabaki politikoak behar ditu alde guztietatik, konprometzuak hartu behar dira. Gaur, egun ederra da Euskal Herriarentzat, Espainia, Frantzia eta Europarentzat ospatzeko eguna dugu gaur. Espero dugu ahal bezain laster, denon ekarpenekin, konponbide bidezko eta iraunkor bat lortuko dugula. Eta espero dugu beste gatazka batzuentzat inspirazio iturri izango garela. Gaur, Kofi Annan, Grundtland eta Pierre Jox ezin izan dira etorri. Kofi Annanek eta Grundtlandek adierazpen bat bidali digute. Eta Pierre Joxek gure adierazpena ere atxikitu du. Eskerrik asko denoi. Hace casi 7 años vinimos a Donostia, San Sebastián y presentamos la declaración. Orain dela 7 urte, Aieteko aldarrikapena egin genuen Aieten eta pentsatzen genuen benetako aukera bat zegoela Europako azken gatazka armatuari amaiera emateko. Garai hartan alderdi guztiak dei egin genien bide baketsu eta demokratikoak erabizizaten negoziatzera deitu genituen eien diferentziak alde batera utzi eta bakea erdiesteko.
etak baiezkoarekin erantzun zion gure aldarrikapenari erranez bere ekintza armatuak bertan bera uzten zituela. Geroztik, bere hitza bete du eta ez da gehiago indarkeriarik izan. Iaz aratago joan zen eta bere armagabetzeari ekin zion eta urrats historiko horiei aitortza ematen diegu eta ongi etorria ematen diegu. Gaur Arnagako jauregi honetan gauden kanbon azken talde honen azken adierazpenari ongi etorri emateko atzo etak bere izateari amaiera ematen ziola adierazi zuen Europarentzako importantea da kontinente honetako azken talde armatuaren amaiera baita. Azken 7 urteetan aieteko aldarrikapenetik aurrera pauso nabarmenak eman dira guk bakerako egin dugun deiari. Baina aieten gauza batzuk eskatu genituen eta ez ziren bete adibidez etaren eta Espainiar gobernuen arteko elkarrizketa hori ez da gauzatu. Alabaina beste esfortzu batzuk egin dira bakea erdiesteko euskal gizarteak, gizarte erakundeek, Ipar eta Euskal Herriko erakundeak beren zeregina egin dute eta eskerrak eman dizkiegu ere azken urteetan Euskal Herriko, Frantziako, Espainiako gobernuek eta pertsonek egin duten baita pertsona ezagun eta ez ezagunek egindako lanari orain arte lortu dena lortzeko. Oraindik beste gai batzu daude konpontzeko presoena eta iesean dauden pertsonena eta benetako esfortzuak epe luzekoak beharko dira eguneroko bizia normalizatzeko eskualde honetan. Eta batez ere aurretik daukaguna da berradiskidatza prozesu bat eta guk gatazketan daukagun esperientzia ikusi eta badakigu horrek bide luzea hartuko duela, zauriak oso sakonak direla, pertsonak, familiak, gizartea zatituta daudela, eta biktimei aitortza egin beharko zaie, eta horrek suposatzen du alderdi guztiek zintzotasunez jokatzea iraganari begira, eta lan asko egin beharko dela zauriak sendatzeko eta gizartea elkartzeko. Beraz, eskertzen dugu etak egindako aldarrikapena zeinean aitortzen duen egindako kaltea eta berradiskidatzaren alde egingo luken engaiamenduarentzat. Beraz, konfiantza daukagu esfortzu horiek segituko duztela berradiskidatzearen alde eta gure ekarpena behar baduzue hor izango gaituzue. Aieten adierazi genuen bezala 2011an bake bat eraikitzeko eragile guztien arteko elkarrizketa behar da eta segurtasun neurriak eta presondegia bakarrik ez dute lortuko. Bakea ez da zenbaki kontu bat, baizik eta politika kontu bat, non alderdi guztiak ados jartzen diran beren helburuak erdiesteko baliabide politiko eta demokratikoen bidez. Gaur egun ona da Euskal Herriarentzat, Frantzia, Espainia eta Europa osoarentzat ospatu beharreko eguna da, eta espero dugu berandu baino lehen denen artean atera bide orokor bat zuzena eta iraunkorra lortuko dela Euskal Herrian, eta espero dugu adibide hau munduan zehar dauden beste gatazka batzuetan baliagarri izango dela.
prest? Entzuten da? Ondo? Ondo entzuten da? Egun on, danori. Euskal gizarteak 70 urtetan bizi izan duen ameizgaiztoa gaur amaituko da. Sinesgarritasun ematen diogu, atzo entzun genuen eta gaur nazioarteko ordezkariek berretsi duten iragarpenari. Azkenean eta gure bizitzatik desagertuko da. Azken armada hauetan espero eta nahi genuen albistea da. Eta une honetan, gure lehenengo oroitzapena da indarkeriaren zentzugabekeria zuzenean pairatu duten biktimentzat. Gaurko egunera iritz gaitezen, beren alegina eta esfortzua egin duten horientzat guztientzat ere bai. Egun hau askoz lehenago iristea nahiko genukeen arren. Eusko Alderdi Jeltzaleak etaren helburu eta metodoen aurka egon da hasiera-hasieratik. Sorburuan ez zuen zentzurik izan eta are gutxiago bere jardun zorigaiztoko eta justifika ezinak. Euskal gizartearen gehiengo nagusi baten sentipen berbera dugu. Hain zuzen ere, gaurko egun honetan gure gizarte osoa zoriondu nahi dugu. Etari eta bere erasoeri aurre egiten jakin nahi izan duelako. Bere asmo totalitarioak aurrera egitea eragotzi duelako. Etarik gabe, Euskal gizartea hegaletan eraman izan duen berunetik libratu da. Eta askatasun osoz, egan egin ahal izango du, izain nahi duena izateko. Etorkizun oparoa iragartzen dugu gure herriarentzat, gure Euskadirentzat. Baina gure iragan tristeaz jabetzen gara eta beti izango dugu etari galdera bat egiteko gogoa. Ezertarako balio izan du. Decía que la pesadilla que durante 60 años ha vivido la sociedad vasca termina hoy. Damos credibilidad al anuncio que escuchamos ayer y que hoy ha sido ratificado por representantes internacionales. Por fin, ETA desaparece de nuestra vida. Es una noticia que esperábamos y deseábamos desde hace décadas. Nuestro primer recuerdo es para las víctimas directas que han sufrido la sinrazón de la violencia. También para quienes han luchado y quienes han trabajado para que llegáramos al día de hoy, que nos hubiera gustado llegar a mucho, mucho antes. El PNV ha discrepado radicalmente de los fines y de los métodos de ETA desde el principio, desde su nacimiento. No tuvo sentido su origen y menos sus tristes e injustificables acciones. Es el sentimiento, creemos, que también tiene la inmensa mayoría del pueblo vasco. Precisamente, en el día de hoy queremos felicitar al conjunto de nuestra sociedad por haber sido capaz de resistir a ETA y a sus ataques e impedir que prosperara su proyecto totalitario. Sin ETA, la sociedad vasca se sacude el plomo de las alas y podrá volar en libertad para ser lo que quiera ser. Auguramos un futuro positivo para Euskadi, auguramos un futuro positivo para nuestro país, pero somos conscientes de nuestro triste pasado y siempre nos quedará las ganas de reclamarle a ETA que conteste a la pregunta ¿para qué ha servido? Eskerrik asko. Eguerdion guziei, Eskolegia bai eta Eskolegia bilduren izenean adierazi nahi dugu, etaren erabakia oso baikorki hartzen dugula,
berri handia da eta egun handia da Euskal Herriarentzat. Gatazkaren adierazpen bortitzaren gainditze bidean urrats garrantzitsua eta pozgarria guretzat. Hamarkada luzetan Euskal Herrian alde hainitzetako sufrimenduak izan dira eta gaur, hemen, egun, gogoan izan nahi ditugu denak eta guztien aitortza ezinbestekoa dela iduritzen zaigu. Akatsa litzatekelako gure iduriko alde bakarrez edo begi bakarrez begiratzea gertakari hauei. Ondoko egunetan etaren erabaki garrantzitsu honek aukera berriak idekiko dituela sinetsi nahi dugu gatazkaren ondorioei aterabide konkretuak ekartzeko. Presoen, ieslari eta deportatuen eta biktimen erreparazioaren gaien inguruan. Adierazi eta azpimarratu nahi dugu ala ere eta bukatzeko gatazka herri honetan etzela hasi iparretarrak edo eta erakunde armatuen agertzearekin. Eta ondorioz ez dela egun bukatzen gatazka politiko hori bera. Horregatik, guretzat, erantzunkizun handiz, ondoko aste, hilabete eta urtetan, segituko dugu lanean, herri honetan bake iraunkorra lortzeko eta etorkizun demokratiko baten eraikitzeko. Bonjour à tous et à toutes. Je disais donc qu'au nom de Euskal Herria Bai et Euskal Herria Bildu, les mouvements de la gauche abertzale, nous accueillons extrêmement positivement la décision de l'ETA. C'est un grand jour pour le Pays Basque et nous tenons à saluer cette décision. Cette annonce vient conclure une série d'initiatives unilatérales prises par l'organisation armée ces dernières années et vient ainsi clore aussi le cycle de la confrontation armée en Pays Basque. Nous tenons d'ailleurs à adresser nos remerciements à toutes les personnes, les personnalités et les organisations qui ont œuvré pour que ce jour, cette réalité que nous vivons aujourd'hui, puisse se réaliser. Les longues dernières décennies de conflits en Pays Basque ont généré beaucoup de souffrances, des souffrances de toutes parts. Et aujourd'hui, ici, nous avons une pensée sincère pour l'ensemble des victimes, pour l'ensemble des souffrances qui ont été générées. Et nous pensons qu'il est extrêmement important que toutes les victimes soient reconnues. Ce serait une erreur de notre point de vue de ne regarder et de n'analyser les événements qu'avec un regard partiel. Nous voulons croire que la décision historique d'État va ouvrir de nouvelles opportunités, de nouvelles perspectives en ce qui concerne entre autres le règlement maintenant des autres conséquences du conflit armé, la question des prisonniers politiques basques, la question des déportés et des exilés, la question de la réparation des victimes. Ces derniers mois, en Pays Basque, et peut-être plus particulièrement ici en Pays Basque Nord, nous avons vu la force et l'efficacité du dialogue et du travail en commun entre les sensibilités différentes, entre les institutions et la société civile, main dans la main. Nous pensons que c'est dans cette voie qu'il faut continuer. Et pour terminer, nous souhaitons souligner que le conflit en Pays Basque n'a pas démarré avec la création de l'ETA ou la création ici d'Iparretarrak. Ainsi, il ne se termine pas aujourd'hui avec la disparition de l'ETA. Le Pays Basque continue à être un pays sous tutelle, sans réelle volonté de décider librement de son avenir. C'est pourquoi Euskal Herria Bai et Euskal Herria Bildu continueront à travailler, comme nous l'avons fait jusqu'à présent, pour pouvoir construire une paix juste et durable et pour pouvoir construire un avenir basé sur la démocratie. Je vous remercie. Eguardion guztioi, Aietetik Arnagara, Donostitik Kanbora, Gipuzkoatik Lapurdira, finean Euskal Herritik Euskal Herrira eta Euskal Herritik mundura. Aieten bildu ginen, orain dela urte batzuk, hemen bildu gara han geunden hainbeste eragile sozial, politiko eta instituzionalak, eta han ibilbide horri bat adostu egin genuen. Eta erakundeak hartutako erabaki guztiak han exigitutako konpromisoekin bat egin dute. Eta beraz esan dezakegu, urratsak egon direla Aietetik ona, etaren partetik eta independentismoaren partetik, baina ez direla egon beste parte batzuetatik. Bigarrenik, Anitak esan duen bezala,
gatazka gordina bizi izan dugu Euskal Herrian. Eta egun hauetan egin dugun bezala gaur aitortu nahi ditugu gatazka horretan sufrikarioa pairatu izan duten biktima guztiek, inork bazterrean jarri gabe, erutzi gabe. Eskerrak eman nahi dizkiegu baita ere gaur hemen bildu diren nazioarteko agente ezberdinei. Lan izugarria egin dute. Gure alboan eduki ditugu bakea eta askatasuna lortzeko bide luze honetan. Eta gaur berriz ere, esan nahi diogu mila esker Euskal Herritik Euskal Herria lagundu dutelako. Baina gaur, esan dute ere, oraindik orain badela gatazka bat gainditzeko herri honetan. Euskal Herriak eskubide osoa du bere etorkizuna libre eta demokratikoki eraikitzeko. Euskal Herriak eskubide osoa du bakean eta demokrazian oinarritutako bide bati ekitzeko eta jarraitzeko. Eta horretarako elkarrizketa eta akordio politikoak behar dira. EH Bilduk eta EH Baik gure onena emango dugu, egon diren eta oraindik dauden zauria gainditzeko, baina baita ere, nola ez, Euskal Herriak bakean eta askatasunean, bere askatasuna eta bere demokrazia lortzeko. Guk gure onena emango dugu, hori lortzeko eta lortzeko bidean jarraitzen dugu eta lanean jarraitzen dugu. Decía brevemente, desde Donosti a Kanpo, desde Guipúzcoa a Lapurdi, desde Aiete a Arnaga, desde Euskal Herria a Euskal Herria y desde Euskal Herria al mundo. Hace unos años, algunos de los agentes políticos, sociales y sindicales que nos hemos encontrado hoy en Kanpo, firmamos y acordamos una hoja de ruta para que el país transitara por una vía que superara el conflicto político y armado. Hoy, unos años después, tenemos que hacer una constatación que salta a la vista de todo el mundo. ETA ha tomado todas las decisiones en función de los compromisos que se le exigieron en Aiete. Y por lo tanto, todas y cada una de sus decisiones que nosotros saludamos han estado en la línea del compromiso con lo que acordamos en Aiete. Esa ha sido la actitud de ETA. Y por lo tanto ha habido pasos que se han dado, pero hay muchos otros pasos que no se han dado. Y eso es también una evidencia. Cualquiera que se aproxime con objetividad a lo que ha ocurrido en estos últimos meses y años podrá comprobar de qué lado se han dado los pasos y de qué lado no se han dado. En segundo lugar, hoy queremos volver a reconocer la ingente labor de los observadores internacionales, de la comunidad internacional, de todas las gentes que en la comunidad internacional o en nuestro país han colaborado de manera activa, muchos de manera discreta y otros de manera pública, en que se podría alcanzar un día como hoy una finalización de este proceso en los términos que se han concretado hoy en Kanpo. Y por lo tanto, desde Euskal Herria Bildu y desde Euskal Herria Bai queremos felicitar a esos agentes y darles las gracias. Pero hoy estos agentes también han leído una declaración y han dicho que todavía hay cosas pendientes que resolver. Han hablado de los presos, pero también han hablado de un conflicto político que, como bien ha dicho Anita, es un conflicto político que es anterior a la creación de ETA o Ipar-Etarrak y que va a ser también un conflicto que se va a mantener después del acto de hoy. Porque, en definitiva, el conflicto político que vive nuestro país se resume de forma muy clara y muy simple. Esta vieja nación tiene derecho a vivir en paz y tiene derecho a decidir libre y democráticamente su futuro. Por eso decimos hoy aquí que los vascos y las vascas, que nuestro país tiene derecho a la paz y tiene derecho a la libertad. Y tenemos derecho a ser lo que queramos ser. Y esa es la profunda reivindicación que hoy también hacemos aquí. Y lo queremos hacer desde posiciones de paz y desde posiciones democráticas. Por eso, y para concluir, hoy lo que queremos decir es que Euskal Herria Bai y Euskal Herria Bildu seguiremos trabajando desde posiciones de paz, desde posiciones democráticas, para que esta vieja nación recupere el lugar que le corresponde en el mundo y en la historia, que es el de su propia libertad. Mi esker.
Arratsaldeon guztioi. Geroa bai koalizioaren izenean, gaur hemen Kanbo Arnagan etaren disoluzioaren testigu nahi izan dugu. Aldabakarreko, behin betiko eta baldintzari gabeko disoluzioa. Gaur eta desagertzen da eta atal berri bat, denbora berri bat irekitzen da. Itxaropenez agurtzen dugu. Indarkeriarik gabeko denbora berri bat, eta elkarbizitza eta normalizazioaren bidean erronka berrian izango dituena. Gaur, eta bere aldabakarreko eta behin betirako disoluzioa burutu du gizartearen denbora luzez exigitu zion bezala, eta honekin gure historiaren atal triste eta beltz bat atzera utziz. Geroa bai ustez eta desagertzen da eta bere historian soilik mina, sufrimendua eta indarkeria sortu izan du. Eta indarkeri hori justua ez dela izan aitortu beharko luke, inongo justifikaziorik ez bait du izan. Geroa baik, gaurko egunean, etaren ekintzak izan dituen biktimaz buruan ditu. Etaren biktima guztiak, bereizketarik gabe. Zeren etako biktima guztiak izan bai dira indarkeri injustu bat jasan dutena. Eta berai zor zaien aitortza, memoria, erreparazioan lan egiten jarraitzeko konpromesua berritzen dugu gaurko egunean. Mila esker. Arratsaldeon, buenas tardes a todos. En nombre de la coalición Geroa Bai, hemos asistido hoy aquí a la villa de Arnaga, en Cambó, para ser testigos, junto con otros agentes sociales y políticos, de la disolución unilateral, definitiva e incondicional de la organización ETA, verificada por el Grupo Internacional. Hoy certificamos que ETA desaparece y que se abre una nueva etapa, un nuevo tiempo. Lo saludamos con esperanza. Inauguramos un futuro sin violencia, un tiempo en el que habrá que abordar nuevos e importantes retos en el camino de la normalización y la convivencia. Tras el cese de sus acciones hace más de 6 años, hoy ETA consuma su disolución definitiva y unilateral, cumpliendo una exigencia largamente demandada por la sociedad y dejando atrás uno de los capítulos más negros y tristes de nuestra historia. Para Geroa Bai, ETA desaparece dejando una historia de violencia, dolor y sufrimiento, una violencia que no ha tenido ningún tipo de justificación y que ha provocado un daño injusto. En el día de hoy, Geroa Bai tiene en mente a las víctimas de las acciones de ETA a lo largo de toda su historia, a todas las víctimas de ETA sin distinciones, porque todas ellas han sido víctimas de una violencia injusta. Y aprovechamos este día para reafirmar nuestro compromiso de seguir trabajando desde todos los ámbitos para conseguir un verdadero reconocimiento, memoria y reparación para todas ellas. Eskerrik asko, muchas gracias. Egunon, aieten bide horri bat finkatu zen gatazka politikoaren konponbide justu eta demokratiko baterako. Harrezkero, bai ezker abertzaleak, bai etak, bide horri horretan jasotako eskaera guztiak bete dituzte, guztiak. Zoritxarrez, ezin da gauza bera esan beste eragile batzuei buruz. Nagusiki, Espainiar gobernuari buruz. Izan ere, azken honek jarraitzen baitu tematuta, ahalegin guztiak egiten, bake justu eta iraunkor bat posible izan ez dadin. Aipatu dudanaren moduko soluzio justu eta demokratiko baten kontra eginez. Zentzu horretan, ikusten da norari den bakearen alde, eta nork jarraitzen duen gerra egiten
saiatzen. Desio dugu Espainiar gobernuak bere jarrera aldatzea eta behingoz apustu egitea gatazkaren soluzio justu, iraunkor eta oso baten alde. Eta zentzu hortan desio dugu nagusiki orain arte bere bozeramaleek behin eta berriro esan izan duten hori bete dezaten. Esan izan dutelako eta amaitzen zenean dispertsioa amaitu egingo zela. Bada, eta amaitu da, eta orain dispertsioa amaitu beharra dago. Aieteko bide horriak esaten zuen bezala, gatazkaren konponbide justu, iraunkor eta oso batek eskatzen du gatazkaren ondorioei soluzioa ematea. Eskatzen du preso politiko guztiak kaleratzea. Eskatzen du iheslari guztiak etxeratzea. Eskatzen du estatuen gorputz polizial eta militarrek Euskal Herritik alde egitea. Eta eskatzen du biktima guztien errekonozimendua eta erreparazioa. Baina gaurko agiriak ere esaten duen bezala, gatazkaren soluzio justu, iraunkor eta oso batek eskatzen du ere, estatuek gure herriaren eskubide nazionalak errespetatzea. Hori baita, finean eta funtsean, gatazka honen oinarrian dagoena. Gatazka honen korapioa. Gatazka hori bazen eta existitu aurretik, eta gatazka politiko horrek eta desagertuta gero ere jarraitzen du izaten. Bukatzeko, gure konfiantza agertu nahi dugu Euskal gizartearengan. Bere bultzadari eta konpromisoari esker lortu du herri honek honaino iristea. Bere bultzadari eta konpromisoari esker lortu du gizarte honek askoz egoera hobeago batera heltzera. Ez daukagu zalantzarik, bere bultzada eta konpromisoari esker lortuko dituela ere gure herriak bakea eta askatasuna. Mi esker. Decía en euskara que en Aiete se estableció una hoja de ruta para una solución justa y democrática del conflicto político vasco. Desde entonces, tanto la izquierda abertzale como ETA han cumplido todas y cada una de las exigencias recogidas en aquella declaración. Todas y cada una de las exigencias. No puede decirse lo mismo sobre otros agentes, fundamentalmente sobre el gobierno español, quien continúa haciendo todo lo posible por obstaculizar una solución de esas características. En este sentido, queda bien claro quién está trabajando por la paz y quién está tratando de continuar haciendo la guerra. Deseamos, sinceramente, que el Estado español modifique de una vez por todas su actitud, deje de obstruir este nuevo tiempo y adopte una actitud proactiva en la construcción de una paz justa, estable y duradera. Y en este sentido, deseamos que el gobierno español cumpla con aquello que han venido manifestando en innumerables ocasiones varios de sus portavoces políticos. Nos han dicho muchas veces que cuando ETA desapareciera, la dispersión desaparecería. Pues bien, ETA ha desaparecido y lo que toca ahora es que esa política de dispersión, que la criminal política penitenciaria que aún mantiene en vigor, acabe de una vez por todas. Tal y como rezaba la declaración de Aiete, una solución justa, estable y duradera del conflicto político exige dar solución a las consecuencias del mismo. Exige que todos los presos y presas políticas vascas salgan a la calle. Exige que todos los exiliados y exiliadas políticas vascas vuelvan a casa. Exige que los cuerpos y fuerzas de seguridad de los estados abandonen Euskal Herria. Y exige el reconocimiento y la reparación de todas las víctimas, de absolutamente todas las víctimas. Pero tal y como reza la declaración de hoy, una solución justa, estable y duradera también exige que los estados español y francés reconozcan y respeten nuestros derechos nacionales, porque es ese y no otro
el meollo del conflicto político. Un conflicto político que ya existía antes de que existiera ETA y que después de desaparecida ETA va a continuar existiendo. Por último, queremos manifestar, como hemos hecho en innumerables ocasiones, nuestra plena confianza en la sociedad vasca. Es gracias a su empuje y compromiso que esta sociedad ha conseguido llegar a una situación infinitamente mejor de la de hace escasamente 9 años. Y es gracias al empuje y al compromiso de la sociedad vasca que nuestro pueblo va a alcanzar la paz y la libertad. No nos cabe la menor duda a ese respecto. Mila esker. Kaixo, eskerrik asko guztioi, batez ere gaur kazetariei egindako lanagatik. Oso labur egingo du geure adierazpena, Podemos Euskaditik. Gaurko ekitaldia isilineko minutu batekin hasi da, eta geure adierazpena hasi nahi dugu biktima guztiei gogoratuz. Gaurko protagonismoa gizartearena da, ez etarena. Gizarteak eraiki baitu bakea. Gogora ezagun nola gizartea irten zen kalera bakea eskatzera. Euskal gizartea hortaz eraiki du bakea eta guztion artean jarraituko dugu eraikitzen bakea. Beste bide bat hasteko unea heldu da, bai, zalantzarik gabe. Giza eskubidetan oinarriturik eta elkarbizitzan ere bai. Bide honetan, gaur esan da, dialogo politikoa beharrezkoa da. Autokonplazentziarik gabe, lexio etikoak atera behar ditugu iraganetik. Jerry Adamsen hitzak geureak egingo ditugu, berak esan du, haserrea ez da politika, eta mendekua ez da irtenbidea. Horregatik, PPko gobernuari eskatzen diogu urrats irmoak emateko, batez ere, espetxe politika behin betikoz aldatzeko. Eskerrik asko. Kaixo. Se ha comenzado el acto con un minuto de silencio en memoria de las víctimas. Nosotras, desde Podemos Euskadi, también queremos comenzar nuestra declaración acordándonos de las víctimas, de todas las víctimas. Hoy se ha destacado en exceso el papel de ETA en este final de la violencia, dejando en un segundo plano a la genuina protagonista de este proceso de construcción de paz, la sociedad vasca, que salió cientos de veces a la calle a decir no a la violencia y que hace mucho tiempo comenzó a reconstruir el tejido roto por el dolor. Es hora de iniciar este camino en el que pongamos el foco en la convivencia desde el escrupuloso respeto a los derechos humanos, respetando que la sociedad vasca es plural y ninguna idea vale más que la vida de una persona. Para ese camino es necesario el diálogo político, sacando lecciones éticas del pasado y siendo honestas con él. En este futuro no debemos tampoco olvidar, como bien ha dicho Jerry Adams, que el enfado no es política y la venganza no es solución. Por eso pedimos al Gobierno de España que dé pasos valientes en aquellos ámbitos en los que tiene competencia, fundamentalmente en los derechos que asisten a las personas presas y su acercamiento. Eskerrik asko. Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrak ematea nazioarteko eragile eta pertsonalia guzti hauei Euskal Herrian bakea lortzeko konpromisoa izan dutelako. Eskerrak ematea baita ere azken urte hauetan Euskal Herriko eragile politiko, sindikal, sozial eta norbanako eta pertsona guztiei gaurkoa errealitate bihurtzeko lan egin dutelako. Eta zorionak ematea, nola ez, Euskal Herritar guztiei
gaur egindako aurrera pausoa, ero gaur hemen lotzen den aurrera pausoa oso aurrera pauso garrantzitsua delako. Euskal Elkartasunaren DNA barruan dago eta izan da betidanik bake bidean, bakearen alde lan egitea, bakegintzan lan egitea. Eta DNA horri jarraituz, hasi genuen 2010ean lortu genuen beste eragile sindikal, politiko eta sozialekin batera Gernikako akordioa realitate izatea. Gernikako akordioan nun argi adierazten genuen egin beharrekoa Euskal Herrian bakea sustatzea zela eta ibilbide politikoa bakean oinarrituz egin beharko zela. Handi joan ginen, Gernikatik joan ginen Donostiara, Aietera, hain zuzen ere, eta bertan finkatu zen Euskal Herrien bakea lortzeko egin beharreko ibilbidea. Eta gaur Arnagan gaude. Arnagan, nun aurrerapauso sendo bat eman zaio, aurrerapauso sendoa azkenean bakea lortzeko. Orduan asko esaten zuten ez zela posible. Orduan planteatzen zen etzegoela eskenategirik aurrerapausoak emateko. Eta denborak erakutsi du, borondatea dagoenean, bultzada dagoenean, posible dela. Gaurkoan erakutsi dugu posible dela. Baina ez dugu bake osoa lortu. Ez dugu errealitate honetan, nahi dugun errealitatea oraindik lortu. Elkarbizitza daukagu lortzeko eta bake osoa lortzeko ere pausoak eman behar dira. Gaurkoa aurrera pauso garrantzitsua izan da, baina aurreratzean ere egin beharko dugu eta guk konpromisoa horra adierazten dugu. Aizkora lurperatua dago, aizkora lurpean dago. Ekin dezagun oraindik, hemendik aurrera, bakearen alde lan egitera eta bakea zorrostera. Decía que antes que nada nos toca agradecer el trabajo de todas esas organizaciones y personalidades que del ámbito internacional han demostrado un compromiso y un trabajo para conseguir la paz en Euskal Herria. Agradecer también el trabajo que durante todos estos años diferentes asociaciones, agentes políticos, sociales y sindicales y personas han trabajado también para que lo de hoy sea una realidad. Y felicitar a toda la sociedad vasca porque lo que hoy se ha conseguido es un gran paso, un gran avance hacia esa realidad de paz completa que queremos en Euskal Herria. Está en el ADN de Euskal Alkartasuna trabajar por la paz, por la consecución de la paz, y con ese compromiso iniciamos en el año 2010 un trabajo, un compromiso con otros agentes políticos, sindicales y sociales para aquel acuerdo de Gernika que nos llevaba hacia un compromiso por conseguir la paz completa y duradera en Euskal Herria. De Gernika fuimos a Aiete, a Donosti, donde pues se consiguió cerrar una hoja de ruta para conseguir esa paz duradera y real que queríamos y que quiere y necesita la sociedad vasca. Y desde luego hoy lo que conseguimos en Arnaga es dar un gran avance para que esa paz sea una realidad. Un gran avance, digo, porque no toda la paz, no toda la convivencia está conseguida. Tenemos el compromiso para seguir trabajando porque desde luego la convivencia total y la paz completa en Euskal Herria es una necesidad que como agente político hacemos nuestro, pero creemos que con el paso de hoy desde luego es más sencillo. El hacha, podemos decir el día de hoy que el hacha está enterrada, que el hacha está bajo tierra y por lo tanto nos toca afilar la paz. Ese es nuestro compromiso y en eso seguiremos trabajando. Eskerrik asko. Eguerdion, bonjour. Gaurko egunean kapitulo berri bat idaztera goaz Euskal Herrian, eta gaur modu batean, alabestean, malkoak begietan ere, batzuetan, Euskal Herriko emakume eta gizonok gogoan izango dugu gaurko eguna. Egia da ere, barkatu, neukan, hasiko naiz, barkatu, bale, barkatu bai. Gaur, kapitulo berri bat astera doa Euskal Herrian. Gaurko eguna, modu batean, alabestean, malkoak begietan, herri honetako gizon emakumeok gogoratuko dugu. Gure historiako
azken hamarkada hauek gure historiaren parte diren heinean guztioi dagokigu, baita ere instituzio, eragile sozial, eragile sindikal, politikoei, biharko etorkizuna ehuntzea, nun eskubide guztiak pertsona guztientzat oinarri izango duten etorkizuna. Asko dago egiteke, lan asko dago aurretik, baina gaur hiru hitz, hiru desio, konponbidea, etorkizuna eta herri zoriontzua. Hoy empieza un nuevo capítulo en la historia de Euskal Herria. El día de hoy, de uno u otro modo, en ocasiones y en algunos casos con lágrimas en los ojos, será un día recordado por los hombres y mujeres de este país. Han sido décadas que forman parte de nuestra historia y por eso nos corresponde a todos y a todas, a las instituciones también, a los agentes sociales, a los agentes sindicales, a los agentes políticos, aportar a un mañana donde todos los derechos para todas las personas sean la base para seguir avanzando. Queda mucho por hacer, queda mucho por trabajar, queda mucho por construir, pero hoy queríamos trasladar 3 palabras, 3 deseos. Resolución, pueblo, futuro. Eskerrik asko. Egunon guzieri, hemen behar nuen izan Michel Tubianarek ilan, baina ez da egon ahal izan, beraz bakarrik hartuko dut hitza. Luhusoko ekintza egileen izenean. Luhusoko ekintza egin genuelarik, nahi genuen aportazio bat egin, bake bidea, bake prozesua bultzatzeko. Pentsatzen ginduen eta ikusten ginduen askok bezala, egoera blokatu batean ginela, eta behar zela norabait egoera hori itzuli, behar zela abiaduraz aldatu. Euskal Herriko bake prozesua badakigu unilaterala dela. Eta unilateraltasunak eskatzen du jendartearen implikazioa. Jendartea da motorra. Jendarteak izan behar du motorra. Eta beraz, Luhusoren helburua hori gauzatzea zen. Baina Luhusoa ez da mirari bat izan. Luhusoa posible izan da eta bere emaitzak posible izan dira lan asko baitzen eginik aitzineko denboretan bakearen alde Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo. Beraz, Luhuso posible izan da lan hori guzia izan delakoan. Gaur, momento historikoa bizi dugula ez da dudarik, goraipatua da, azpimarratua da, eta nik eskatzen dutana da, erranak izan diren gauzak, izan dadin Suizan atzo, lehenago eta egun Arnagan, erranak izan direnak, emanak izan diren mezuak, hartzeko, erranak izan diren bezala. Hitz azkarrak, mezu azkarrak izan dira. Eta ez du inork behar hitz hori edo mezu hori aldatu. Ez du inork behar hitz edo mezu horiek instrumentalizatu. Zintzoki etorri diren mezuak dira. Nahi dugu elkar bizitzarat joan. Nahi dugu elkar bizitza eraiki. Egungo eguna eta etaren bukaerak irekitzen ditu posibilitateak. Posibilitateen aloha irekia da. Eta elkar bizitza hori lantzen segituko dugu guk gure lekutik. Luhusoko eragile bezala eta hortarik etortzen den bidea segituko dugu. Jada errana dugu, bakarrik horretarazten dut, gure lantsailak segituko dutela bitimer buruz. Eta bitimak erraiten dugularik, bitima guziak ez da dudarik. Armagabetzearen egunean erranginduen bitima guzier errekonozimendua, aitorza eta errespetua eta erreparazioa behar dela. Presoen eskubideak
preso guzien eskubideak. Presoen gaia ez bada tratatzen, demora mugatu batean, bake bide hori bururaino ezin da joan. Elkar bizitza da ere gure herriak duen anistasuna onartzea, errespetatzea eta anistasun horrek ilan eraikitzea gure herria. Errana dugu eta berriz errepikatzen dut. Hemen memoria asko bada eta memoria guziak errespetatu behar dira. Historia guziak errespetatu behar dira. Ez dira mugatu behar edo sartu behar historia ofizial hertsi batean. Behar dugu jakin eraikitzen memoria kolektibo bat nun alkar bizitzen ahalko diren memoria guziak. Eta beharko dugu jakin gure herriak bihar eskainiko edo emanen dauzkun okazio guzitan izan dizten batzutan konfliktualak ere jakin beharko ditugu tratatzen eta konpontzen demokraziaren bidez. Demokrazia eguneroko lana da, egunero irabazi behar den gauza da, beti hauskorra den gauza da, eta guri da hori lantzea. Mil esker. Je parlais donc au nom de ceux de Lousois, si je peux dire. Et normalement, je devais avoir à côté de moi Michel Toubiana, qui n'a pas pu rester jusqu'à la fin. Donc, quand nous avons fait l'action de Lousois, il s'agissait de débloquer une situation qui nous semblait bloquée, et non seulement qui nous semblait bloquée à nous, mais qui était de fait bloquée. Il s'agissait pour nous de retourner une situation et d'accélérer l'histoire pour qu'au plus vite on arrive finalement à la journée que nous vivons aujourd'hui. Le Louchois a été possible et le Louchois a été d'une certaine façon un élément de construction dans ce chemin de paix parce qu'il y a eu déjà beaucoup de travaux qui avaient été faits par des agents au niveau du Pays Basque ou en dehors du Pays Basque. Et je tiens à les remercier. La terre avait été travaillée et nous avons pu, avec le Louchois, semer ou renforcer l'arbre et la plante, la fleur de la paix. Alors, ce qui est important aujourd'hui, nous avons entendu des mots très forts, des messages très forts, aujourd'hui, hier et les jours précédents. Ce que je souhaite et ce que nous souhaitons, c'est que tout ce qui a été dit, les mots qui ont été prononcés, les messages qui ont été exprimés, soient pris en tant que tels, qu'ils ne soient pas instrumentalisés, qu'ils ne soient pas détournés. Il y a une feuille de route. Nous avons parlé du Pays Basque que nous voulons créer. Nous avons parlé du vivre ensemble que nous devons construire. C'est un défi énorme. Dans ce vivre ensemble, il y a évidemment la question de l'ensemble des victimes. Toutes les victimes doivent et méritent, et au-delà, le respect, la reconnaissance, la réparation, quelles que soient les victimes. Il y a la question des prisonniers qu'il faut régler au plus vite. Au-delà du rapprochement qui est indispensable, il faut activer ici aussi comme ailleurs des notions et des pratiques de justice transitionnelle. Il faut qu'on sache régler notre vie, nos différends et nos constructions d'avenir dans la démocratie. La démocratie est un exercice quotidien, un exercice fragile qu'il faut alimenter jour après jour par l'ensemble des personnes et des acteurs. Et enfin, le Pays Basque, dans ce processus de paix que nous voulons construire, doit être respecté comme un Pays Basque pluriel. Il n'y aura pas une histoire, il n'y aura pas une mémoire, il n'y aura pas un récit. Il faut respecter l'ensemble des récits, l'ensemble des mémoires. Et nous devons, d'une certaine façon, entre tous, construire une mémoire collective dans laquelle pourront cohabiter toutes les mémoires avec le même respect pour chacune des mémoires. Mil esker et à bientôt.
Arratsaldeon, lehengo eta behin nazioarteko jendeari benetan zorionak egin duen lanagatik, eta momentu hontan eskertu nahi diogu euskal gizarteari, gizarte zibilari, egin duen lana honaino heltzeko. Atzokoa helaren izenean historikoa izan da, historikoa da eragile armatu batek esatea bertan bera gelditzen dela, albo batera uzten duela den dena, eta hortik aurrera gure belauniko jendea behintzat askotan eskatu genuena, askotan amestu genuena, bete eginda. Eta hori heltzeak markatzen ditu lerru batzuk hemendik aurrera. Egia da gatazka honetan biktimak egon direla, momentu hontan gogoratzen ditugu biktima guztiak, behar dituzte errekonozimenduak, benetan, eta dago arazo larri bat da politika penitenziaria, presoen gaia. Guk esan nahi dugu horren inguruan, momentu hau heltzen, ailegatzen zen inean, Espainiako gobernuak baldintza berriak eta gogorragoak jarri ditu, hori aurrera ez eramateko. Arazo bat da eta gure ustez, benetan politika penitenziaria eta normalizazioa nahi badugu, euskal instituzioek baldintza moduan kokatu behar dute Espainiaren gobernuak egiten duen politika penitenziario inhumanoa baldintza bezala. Hortik aurrera, euskal gizartean, gu pentsatzen dugu eztabaida demokratiko batean, zibili eta demokratiko batean, denetaz hitz egin behar dala, denetan hitz egin behar dugula, eta mugarik gabe, Euskal Herriaren hitza errespetatu behar dela. Justiziaren alde eta gure herriaren soberaniaren alde. Decía que en este momento queremos mostrar nuestra felicitación a las organizaciones internacionales que se han implicado para favorecer el escenario que hoy disfrutamos, y no queremos olvidar el reconocimiento a la sociedad civil, a la infinidad de personas que se han involucrado para hacer posible lo que sucedió ayer. Hay que recordar que la decisión de ETA probablemente sea inédita en el mundo en conflictos de esta naturaleza, se ha hecho con el obstáculo de los gobiernos, con la oposición del gobierno español a recepcionar cualquiera de sus posiciones. Y desde ese punto de vista, nuestra generación, la que ha convivido con muchos años de conflicto, muchas veces pedimos lo que ha llegado, muchas veces soñamos en que este momento tenía que llegar y ese momento ha llegado. Y es un momento histórico que la organización armada ETA haya desaparecido. Dicho eso, hay problemas que abordar, importantes. Hay muchas víctimas, muchas personas que han sufrido, y nosotros hoy les queremos recordar a todas. Necesitan su reconocimiento y hay que dárselo. Y está la política penitenciaria y en ese elemento constatar lo que es un problema. En la medida en que el día de hoy se acercaba, el gobierno español ha cambiado su posición. Si se repasa la hemeroteca, hace 1 año y medio decía que si ETA desaparecía, la política penitenciaria se iba a cambiar. Hoy no dice eso. Creemos que las instituciones vascas tienen que colocar en sus relaciones con el Estado como condición el cambio de la política penitenciaria para normalizar unas relaciones determinadas. A partir de ahí, antes citaba la importancia que ha tenido la sociedad civil. Este pueblo tiene fuerza, este pueblo cree en su gente, cree en su militancia, y hay que ser capaces, una vez despejado el problema que representaba una organización militar, para intentar llevar a la lucha por la justicia social y la soberanía de nuestro pueblo todas las fuerzas que este pueblo tiene. Nosotros estaremos ahí. Eskerrik asko. Txaldeon, laben izenean hitz egitea tokatzen zait.
Lehenik eta behin, eskerrak ematea nazioarteko eragileei eta baita ere jendarte zibilaren implikazioari esker izan dalako honea iristeko aukera izan dugulako. Behin eskerroiek eman da, esatea egun historiko baten aurrean gaudela, ziklo baten amaiera erakusten duen egun historiko bat, baina ziklo baten amaiera bai, baina era berean etapa berri baten hasiera batean gaude, ez? Herri honetan gatazka politiko bat bizi izan dugu, gaurko egunarekin bukatzen ez dan gatazka politiko bat, gatazka politikoa jarraitzen duelako eta gatazka politiko horrek ere eragin du gatazka armatua. Horren ondorioz, alde anitzetako sufrimendua sortu izan da, sufrimendu guzti hori aitortu behar da, sufrimendu guzti hori erreparatu behar da, eta zentzu hortan eragile guztioi dagokigu, eragile politiko, sindikal, zein sozialoi erantzunkizunez jokatzea. Erantzunkizunez jokatzea, momentu honetan tokatzen dena dalako, bake eskenatoki bat eraikitzen jarraitzea, justizia eskenatoki bat eraikitzen jarraitzea, elkarbizitza eraikitzen jarraitzea eta normalizazio politikoan urratsak ematen jarraitzea, ez? Gure aldetik, eskubide guztiak errespetatzea nahi dugu guztiontzat, eta zentzu horretan, gogoratzea, momentu honetan, giza eskubide urraketan nabarmen bat ematen ari dela preso eta ieslariek bizi duten errealitatearekiko, hori dela ematen ari den eskubide urraketa nabarmenena, eta horregatik gure ustez lehentasunezkoa da gatazkaren ondorioi heltzea preso eta ieslarien arazoa konponbidean jartzea. Bukatu behar da dispertsio politikarekin, preso gaixoak kalera atera behar dira lehen bai lehen, egun bat bakar bat gehiago ere itxen gabe, eta baita ere presoi aplikatzen zaien salbuespen politikarekin bukatu behar da behingoz. Era berean, esatea, guk jarraituko degula herri honi erabakitzeko eskubidea onartuko dion eskenatoki baten alde lanean, borrokatzen, jarraituko degula jendarte eredu berri bat eraikitzen, jendarte eredu horretan nun guztiei bizitza duina bermatuko zaien eta nun guztientzako eskubide guztiak aitortuak izango diren, azken batean jarraituko degula lanean jendarte eredu bat eraikitzen, inolako indarkeriari gabe eta inolako injustizia sozialik gabe. Decía que primeramente agradecer a la delegación internacional y también a la sociedad civil que ha estado trabajando para que esto haya sido posible. Hoy estamos ante un día histórico, un día que demuestra un poco el cierre de una fase, de una etapa, pero que realmente se cierra una etapa pero se abre una nueva etapa, ¿no? En este país ha habido un conflicto político que ha derivado en un conflicto armado. Ese conflicto político todavía no está resuelto, sigue sin resolverse. Y ese conflicto lo que ha generado es un sufrimiento multilateral. Un sufrimiento que hay que reconocer y que hay que reparar, y en ese sentido nos parece que a todos los agentes políticos, sindicales y sociales nos corresponde actuar con responsabilidad, y por lo menos este sindicato así lo hará, ¿no? Ahora lo que toca es seguir avanzando en un escenario de paz, para afianzar un escenario de paz, seguir trabajando para afianzar un escenario de justicia, de convivencia y también avanzar en la normalización política. Defendemos que se garanticen todos los derechos humanos, y en este sentido decir que en estos momentos la mayor conculcación de derechos humanos que se está dando es la situación que están padeciendo los presos y presas políticos y los exiliados y las exiliadas. Urge poner en vías de solución esa problemática. Hay que terminar ya con la dispersión. Los presos y las presas gravemente enfermos tienen que estar en la calle, y hay que terminar también con la política de excepción que se le sigue aplicando a este colectivo. A la vez, que seguiremos trabajando para que en este país se puedan defender todos los proyectos políticos, para garantizar que este país pueda decidir libremente su futuro, que seguiremos trabajando para construir una sociedad que garantice una vida digna a toda su gente, una sociedad que respete todos los derechos humanos, en definitiva, una sociedad libre de violencia y de injusticias sociales. Eskerrik asko.
Arratsaldeon guztioi. UGT Euskadi ha acudido a este encuentro internacional continuando con nuestra participación iniciada en Ayete en octubre del 2011, exigiendo a ETA que dejara de asesinar. UGT Euskadi ha participado para certificar de una vez que la organización terrorista ETA desaparece definitivamente tras décadas de terror, acoso, extorsión y asesinatos al conjunto de la sociedad vasca y española, y en especial a nuestros militantes y a nuestra organización, que sufrió en primera persona su violencia de persecución y su negativa a reconocer la pluralidad de la sociedad vasca. Para UGT Euskadi no puede ser una celebración ni el broche final a décadas de violencia sin sentido. ETA desaparece unilateralmente, tras no conseguir ninguno de sus objetivos, dejando miles de víctimas inocentes por una violencia que causó un daño injusto e irreparable y que nunca debió existir, ya que en ningún caso se justifica la utilización de la violencia para la consecución de objetivos políticos. UGT Euskadi espera que tras la disolución definitiva de ETA, que llega tarde, se abra un nuevo escenario que nos acerque a la convivencia pacífica en todos los ámbitos, incluido el laboral, que la sociedad vasca y española se merecen. Tenemos la obligación de mirar al futuro, sin olvidar el pasado y sin olvidar a las víctimas, para construir una Euskadi plural. Muchas gracias, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Udalbiltzak, Euskal Herriko udal eta hautetxeen bilguneak ongi etorria ematen dio eta erakundeak alde bakartasunez bere 60 urteko jarduera armatu eta politikoari bukaera ordenatua emateko harturiko erabaki historikoari. Ezbairik gabe herri honen bake eta askatasunerako urratz garrantzitsua dena. 2011an Aieten hasi, 2016an Luhuzon berrabiatu, 2017an Baionan egikaritu, eta azkenik 2018an Genevan burutu den ibilbideak, leihoak zabaldu dizkio Euskal Herriak zoritxarrez, egun ere bizi duen gatazka politikoaren eta harengandik eratorritako ondorio mingarrien konponbideari. Borroka armatuaren eztakurua gainditurik, borroka molde horren existentziak oztopatu ahal izan dituen hainbat abagune zabaldu beharko lirateke ziklo berri honetan. Gure herrian, maila instituzionalian, barne. Erabaki ausartak hartzeko unea da. Aterabide justu, duin eta demokratiko eskaini behar zaio, azken hamarkadetan bizitako gatazka aroari, baita gatazkak zorrarazitako ondorioei ere. Pertsona guztien, eskubide guztiak errespetatuz. Eta gatazkak kolpaturiko eta zapalduriko pertsona orori, egia, justizia, aitorpena eta erreparazioa bermatuz. Inor ahantzi gabe, bakoitzaren posizio politikoa zein nahi ere den. Zentzu horretan, bake prozesuan aurrera urratsak egiten jarraitzea dagokio euskal gizarteari. Eskerrak eman nahi dizkiegu beraz, gaurko egunera iristea posiblea egin duten erakunde eta pertsona guztiei. Nazio erakunde publiko bakar gisa, udalbiltzak eta bera osatzen dugun kideok, konpromezu irmoa dugu, aro berri honetan konponbidearen aldeko urratsak emateko. Ireki den ziklo politiko honetan, Euskal Herriko erakunde, eragile eta norbanako guztien ardura izanen da bide horretan aurrera pausoak ematea. Ideien arteko talka plano demokratiko batean eman dadin, eta Euskal Herria guztion artean urratsez urrats eraikitzen jarrai dezagun naziogintzatik. Hori da udalbiltzaren nahia eta konpromesua. Bakea, justizia eta askatasuna Euskal Herriarentzat. Mila esker. Azkenean, sareren izenean, labur-labur,
decía que en nombre de la Red Ciudadana Sare, con mucha brevedad, trasladar primero la importancia del paso final que se ha dado hoy, consecuencia del paso que se dio hace 7 años, en la que ETA tomó la decisión unilateral de abandonar la violencia. Se pone fin a décadas y décadas de confrontación en este país, donde si algo queda todavía es la violencia del Estado. Dicho esto, y tal como indica el título de este encuentro internacional, estamos hablando de un encuentro para avanzar en la resolución del conflicto vasco, en el País Vasco. Y cuando hablamos de avanzar, quiere decir que quedan muchas cosas pendientes. Hoy tenemos que hablar fundamentalmente, no ya de la violencia ya inexistente, pero sí que tenemos que hablar de las víctimas, a las cuales les debemos respeto, les debemos apoyo, les debemos consideración y les debemos también reconocimiento del daño causado. Pero hay otras consecuencias de este conflicto en el cual Sare está embarcada de manera muy directa desde hace ya varios años, que es poner fin a la situación de vulneración de los derechos de las personas presas, exiliadas y deportadas. Hoy es el momento, fundamentalmente, en el que todas las excusas que se han venido manteniendo para poner fin a una política penitenciaria vengativa han caído. Ya no hay una organización a la cual acusar de que no se dan pasos en la política penitenciaria porque existe todavía ETA. ETA ya no existe. ETA ya no está en el tablero político. Por lo tanto, a partir de estos momentos, los sectores inmovilistas del ámbito de la política, sobre todo de la política española, tienen que comenzar a dar pasos y solucionar este problema. Dicho esto, deciros sin más que no es tiempo ni de muros, no es tiempo de fronteras, no es tiempo de confrontación, de enfrentamiento, es tiempo fundamentalmente de avanzar conjuntamente, sobre todo porque tenemos la obligación de dejar a esta generación una sociedad mucho mejor que la que nosotros recibimos de nuestros mayores. Nada más, eskerrik asko.